idaztea maite zuen maisua. Sekula santa ez dute esango literatura, frantsesa literatura etnikoa den. Baina besteok etniak bihurtu dituzte. Baina hori, con perdón, imbecilidade bat besterik ez da, ze latinoek... Francoren heriotzaren mende erdia gogoratzeko Espainiako gobernuaren 50 años de libertad kanpainaren aurrean, San Ferminak 78 gogoan elkarteak eta Peñen Federazioak uztailaren 8an Germán Rodríguezen heriotzaren urteurrenean trantsizio deiturikoaren krimenen zigorgabetasunarekin nahikoa dela aldarrikatuko dute. 57 urte iragan dira eraso polizial izugarri hartatik. Erasoak 2 pertsona hilik, Germán Iruñan eta Joseba Barandiaran Donostian. Balaz, 11 zauritu eta pilotaz, kepotez, kolpez... Eta Monbarroteleko atentatuaren 40. urteurrenaren karietara irailean egia aldarrikatu, memoria landu eta Galen gerratzekinaren biktimak aitortzeko egitaragua prestatu du 40 urte zoroitu herritar ekimenak. Gatazkak eragindako ondorioak konpontzeko bidean ekarpena egitea du helburu. Horiek betiko markatu gaituzte eta gertakizun haiek ezin ditugu antzi. Egitate izigarri eta odoltsu horietako bat da Monbar hotelean gertatu zena, zeinetan 4 iheslari erail zituen Galek. Enpresa emakidunarekin adostasunik ez eta Iruñerriko autobus zerbitzu publikoko Bilabesako beharginek grebari ekin diote asteazken honetan. Eta Betarrama Eskola Kristauko eta Eliza Katolikoko sexu abusuak ikertzen ari den parlamentuko batzorde bereziak azken txostena publikatu du eta François Beirulen ministroaren kontra egin du, ez zuelako ezer egin hezkuntza ministro zenean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Aparteko arazorik ez Euskal Herriko errepidetan eta horrela jarraitu dezatela. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren eskutik. Giro argiagoa eta zertxoa beroagoa izango dugu ostegun honetan. Goizean Kantabriar isurialdean hodei baxu batzuk agertuko dira, baina goizak aurrera ginala pixkanaka gutxitzen joango dira eta eguerdi alderako zerua nahiko garbi geratuko da. Lurraldearen hego isurialdean aldiz goizean goizetik eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean giro eguzkitsu hori lurralde osoan nagusituko zaigu, baina azken orduetan barnealdean bero-hodeiak garatuko dira, bereziki Araba hegoaldetik barna eta Nafarroa hegoaldetik barna, eta ez da baztertu behar Ilunabar edo Gaualdera ekaitzen bat jotzea bereziki lurraldearen hegoaldean. Haizeak iparraldetik joko du, arratsaldean bolada gogorrak utziko ditu berriz ere lurraldearen hego isurialdean. Temperatura minimoek bera egingo dute, 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz gora egingo dute eta gorakada hau handiago izango da lurraldearen hego isurialdean. Kantabriar isurialdean 23 eta 27 gradu bitartean errendituko dira maximoak eta hego isurialdean 28 eta 36 gradu bitartean. Temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira. Altuenak aldiz, Nafarroa hegoaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 5 minutu jotzear. Uda honetan ere, zure goiza freskatzera gatoz. Mapak beintzazuek aldatzen dituzue. Hori bai, mandotxo bat daukagu, garai batean ez, baina gero lortu genuen mandotxo bat, joateko aldatzen. Bai, txezkenean zure ritmora egiten duzu, ez dago, ez egon behar hor pendiente eta. Iratzen badago iturri berezi bat, nahiko ezaguna dela, zer botatzen du? Oker espanao, ardoa. Eta probatu duzu? Aurten ez dugu probatu, baina ez da oso komenigarria izaten, Ara. Nik esan dut Letizia Pradales adibidez. Letizia Pradales esan du, ondo entzun dut. Zara, eman olen aizpa edo. Bueno, aurten izan da pixkat paliza, goizeko 7 lehenago egiten genuen beranduago. Ez daki programazio arduradunari egur pixka bat, Astelehenetik aurrera naiz irratian. Kosta ala kosta. Fresko. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
somatzen den tokian, gozea eta eriotza indartzen dira Somalian. Goizeko 7 eta 6 minutu pasatxo dira, osteguna da gaur, uztaiak 3, eta osteguna izanik, Atarrabiara eta Legazpi aldera goaz. Telefonoaren bestaldean ditugu dagoeneko zain, Patxi eta Alonso Frances, egunon? Egunon. Egunon. Bueno, bajatu dira temperaturak, nolako beroa pasa dugun azken egunetan. Momentu honetan, Bilboan esango nuke 20 graduak pasata ditugula. Atarrabi aldetik, Patxi, ze guraldi dugu? Atarrabian, oraingoz bero boladaren amaiera eta temperatura 19 gradutan dugu. Eguraldi ederra eta atsegina, eta ipar haizea jotzen du. Zeruan hodeiak eta ostarteak tartekatzen dira, eta, bueno, pues, eguraldi ona. Legazpi aldetik, eguraldi antzekoa? Bizkatxo bat freskoago, 16 grado, baitare hodeitsua, baina, bueno, ateri dau, bizkatxo bat teoria egin du gauean, baina bakarrik duzitzeko, eta arnazteko ondo. Pasatu dugun bero bolada ondoren. Bai, egia esan, ez zuek ere horrela bero bolada handiak ditugunean euria eskertzen dutenetarikoa zarete? Bai, bueno, euria ere izaten dugu hemen atxaldean, okertzen da, bero deia garatzen dira, eta, bueno, han eta hemenka, arratsalde partean, bueno, ez egon kortzen da, eta euria egiten du, eta, bueno, euria eta kaskabarra ere egin du azken egunetan, baina, bai, eskertzen da ur pixka bat. Bai, ea eguraldiak, aguantatzen duen, astebururako behintzat egun handia izango delako Iruñean, San Ferminak datoz, eta, bueno, eguraldi txarra arazoa bihurtu daiteke batzuentzat, arazoa beste batzuentzat ere autobus zerbitzu publikoarekin, bilabesarekin, jakingo duzu, beharkinak grebariekin diotela, asteazken honetan, egoera da, San Ferminak hasi bitartean 160koa izango da zerbitzua puntako orduetan, eta 140koa bestelakoetan, eta jaietan 170koa ezartzea proposatzen, arain egun, gauerdi aldera, eta langileek bozkatu zuten greba mugagabea hasiko zutela. Ez dakit, honen inguruan ze iritzi duzuen, argia da, iritzia ez, langileek greba egiteko eskubidea badutela, baina horrek Iruñari herritarrei nola eragingo dira? Bueno, oztopo txiki bat izango da, baina gehiago ibili behar besterik ez, oso erosoa da, autobusea etxe ondoan hartzea eta nora nahi duzun tokira joatea, baina, bueno, ez dago edo tarte handiagoak pasatzen badira, bueno, jendea konponduko da, ez da arazo handiegia izango uste dut. Alonso, zuk berdin pentsatzen duzu. Azkenean grebak dira langileen eskubideak, eta normalean aprobetzatzen dira datak, esangurutzeak, horrelako greba egiteko. Orduan, politikoei edo agintariei hori kalte egiten die, eta suposatzen dut, egingo dutela, akordio batera iritsiko direla, edo bestela, patxik esaten duenez, azkenean akordio batera ez badire iristen, San Ferminak oso handiak dira eta izango da oztopo txiki bat jendearekiko. Baina beno, horrek ez duketuko jaien gogoak eta daukagun barruan.
Hori ere aipatzeko, horrelako albisteekin, eskuak burura eramaten ditugu, ez da bilabesik egongo Sanferminetan, bai, egongo dira, zerbitzu minimoak egongo dira, denbora gehiagoz egon beharko gara itxaroten autobusei, baina egongo dira. Ez dakit, nik ez jakintasunetik Sanferminetan asko mugatzen dituzte kotxeen ibilbideak eta kontu guzti horiek? Bai, egia da, hirian barna, ia ezin dela kotxerik erabili. Hori, dana zirkulazioa dana aldatzen da, eta ezin da einan aparkatu, eta, jendea autobusetara jotzen du. Baina, hori, buelta eman gozaio eta gozariak eta giroa eta parrandak eta ez dira faltako. Hor, Sanferminen inguruan ere egonda ez, polemika ez, baina kexa bai behintzat, salaketa bai, herri Sanferminak antolatzen dituzten elkarteek salatu izan dute, udalak ez diela, beste gune handiago baterako baimenik eman. Sanferminak asko dira. Kanpotik ulertzen dena baino askoz gehiago, elkarte askok, eragile askok antolatzen dituzten herri Sanferminak ere egoten dira. Hiri guztia hartzen dute Sanferminek, hori ere nabarmentzekoa, nola kanpotik ikusten denetik aparte, bertan bizita, ez aipatzen izan dugulako, beto azalduko naiz, beste hiriburu batzuetan edo beste herri batzuetan, agian jaigunea espazio batean kontzentratuta egoten dela, baina Sanferminetan hiri guztia hartzen dute jaiek. Bai, ez da gune zehatz bat, Sanferminak dira, hiri osora zabaltzen dira auzoetara eta erregunea alde zarra noski. Hor pilatzen da jaiaren mami osoa, esan nahi dute, hor egoerak eta festa bizitzea, toki egokiena, Iruñeko alde zarrea da. Alde zarra, hor sekulako giroa izaten da, eta jendetza, eta festa bizitzeko gogoa hor izaten da batez ere. Nea Iruñaruntz joaten den bitartean, nahiko formaldoa, baina Iruñara iristean, korputza aldatzen da, eta orduan hasten da festa. Esango nuke Iruindarrek dagoeneko nervioso egongo direla, urduri egongo direla, atzera kontaketa hasi da guztiz. Eta gu ere bertatik ibiliko gara, segura asko, Alonso, Legazpiko jaiak noiz izaten dira? Legazpiko jaiak, maiatzaren 3an. Ai, pasata beraz, bai. Bai. Begira, jakingo banu galdetuko nitzun horren inguruan ere harinago. Legazpiko jaietan zein izaten da bereizgarria edo? Normalean danborradak. Gipuzkoan nik uste du, Gipuzkoako herri guztietan edo gehienetan bezala. Danborrada bai gumeena, arratsaldean dana eta gero gauean helduena. Hori da gehieno. Gero dago baita ere egun batean ganadu feria, maiatzaren 2an antolatzen dela, eta nahiko ikusgarria. Begira, datorren urterako bixi-bixi biliko gara, eta hitz egingo dugu horren inguruan badiotzuet, Eta baita barkatu Mirandaola da ola bat, hor 1570an birari bat esaten zutela, gertatu zala, eta horregatik da Santikutz eguna, maiatzaren 3an Legazpiko jaiak, eta horren arira da,
romeria bat zuten da araño, Mirandaola araño, eta antolatzen da beste egun polit bat. Horiek dira. Begira, hor proposamena, datorren urtean maiatzaren 3an legazera hurbiltzeko, eta orain bata bestearen atzetik etorriko dira, herri eta hirietako jaiak, eta horretaz ere gozatzeko tartea izango dugu. Eta batez ere, hemetik aurrera, udan zehar behintzat irailera arte hemen utziko ditugulako, ostegunetako tertuliatxo hauek, Patxi eta Alonso heldu gara goizeko 7 eta 17 2 minutu pasatxoko dagoeneko. Esandakoa, azken tertulia gaurkoa, plazer bat izan da zuekin ostegunero tartetxo hau konpartitzea, uda oso ona pasa, eta irailean izango gara berriro ere. Eduda ona pasa zuek ere, gozatu, pesta. Hori da, uda oporrak eta gozateko pesta. Hori da, izango dugu tartea. Izango gara, Patxi eta Alonso, mi esker. Aio. Aio. Estaltzeko ez badan Bakean izanen da askatasun eulen bizi eremua denean. Jose Azurmendi Otaegi euskal pentsalari eta kulturgile handia hil berri da gaixotasun luze baten ondoren. 50ko belaunaldiaren ordezkaria, jakin eta elkarren sortzailea, irakaslea, filosofoa eta poeta izan da, askatasunaren aldeko pentsalaria, lan kooperatiboaren sinestun, herrigintzarekin eta euskal nazioarekin konprometitua, pentsaraztea maite zuen maisua. Jon Telleria. 84 urterekin uztailaren lehenean hilda Jose Azurmendi Otaegi, sortzez Zegamarra. Jakin taldeko kidea zen eta jakinek eman du bere heriotzaren berri, azken hamarkadetako euskal pentsalari emankorrena izan dela nabarmenduta. 40 liburutik gorako obran mundua pentsatu duela azpimarratu du jakinek, Euskal Herritik eta euskaraz jardun duela gogoratuta. 60 eta 70ko hamarkadetan Azurmendik egin zuen lana garai horretan Euskal Herriak bizi izan zuen eraberritzean ezinbesteko oinarri izan zera gogoratu du jakinek. Minorizazio eta zapalkuntza egoera betean euskararen alde egitearen zentzuaz galdetu zuelako eta aldarrikatu jaiotzak ez ekiteak egiten zuela bat euskaldun. Zegaman sortua Arantzazun Frantziskotarrekin hasi zuen lanketa intelektuala, 60ko hamarkada erdian erbestera joan zen eta frankismo ostean itzuli zen Euskal Herrira. Tartean, ezkutuan ere egon behar izan zuen. Carrero Blancoren ekintzan laguntzea egotzi baizion Espainiako poliziak. Etaren ekintzeura kondenatzea eskaini zioten Euskal Herrira libre itzultzearen truke. Ez zuen paperik sinatu. Azurmendiren lanean azpimarratzeko ariketa intelektual ugari daude, zer pentsatua eta zer egina ekarri zutenak. 1967an zeruko argian argitaratu zuen
baina zergatik eta zertarako euskaldun artikulua, hautsak izugarri arrotu zituena. Hizkuntza etnia eta marxismoa, gizona abere hutsa da lana, 1997an argitaratutako demokratak eta violentuak, edo dagoeneko 21. mendean sartuta argitaratutako barkamena, kondena, tortura eta historia arraza nazioa besteak beste. Sekula santa ez dute esango literatura, frantsesa literatura etnikoa den. Baina besteok etniak bihurtu dituzte. Baina hori, con perdón, imbezilidade bat besterik ez da, ze latinoek nazio esan dute, grekoek etnos esan dute. Eta beraz da, lo mismo, baina grekos eta latinez. Baina estatuari gaur, interesatzen zaio bereiztea, eta batzuk etniko deklaratzea, alegia primitiboak, ignoranteak, basapistiak, ez dakiz zer, eta gu nazioa, kultua, estatua. Jakineko taldeak eskaini dion azken agurrean badira bi ideia Azurmendiren eragina laburtu dezaketenak. Batetik, ohar horretan irakur daiteke euskaldunon problemak gureak direla, baina modernitateak txikitutako gainerako herrien antza handia dutela. Edo, filosofo edo pentsalari batek herri bati egin aldion ekarpenik behinena erakusten duen hau. Zure belaunaldiari ikasi genion, sintesi imposibleak bilatzen, eta horretan ari gara gaur ere. Ez da lan makala Jose Azurmendiren lana laburtzea. Haren erreferentzia eta ekarpena amaigabeak jasotzea pedagogia ariketa horretan adituak direnengana jo dugu saiakera hori egiteko. Ikusgela proiektuak prestatutako ariketa da hau. Filosofoa ez da gauzak pentsatu dizkiguna, gauzak pentsarazten dizkiguna baizik. Jose Azurmendirena da esaldia, eta ezin hobeto biltzen du haren lanaren funtsa. Modernitatearen oinarrizko ideiak auzitan jartzen dituen pentsalaria da, eta haren lanaren ondorioek galderak edo bilaketarako bide berriak zabaltzen dituzte. Teoria filosofiko orokorrak proposatzeko baino gehiago, inguruko auzi konkretuak ulertzeko eta eztabaidatzeko tresnak garatu ditu. Horregatik da ezinbesteko pentsalaria 20. mendean Euskal Herrian jaso direnez gogoetatzeko. 1941 jaio zen Jose Azurmendi Zegaman. 10 urterekin Arantzazura joan zen apaiz ikasketak egitera. Bertan ikasteak bi gauza eman zizkion. Langile klaseko seme batek bestela jasoko etzukeen ikasketa maila, eta gertuko harremana frankismo garaian zegoen euskal giro urriarekin. Bertan ezagutu zituen Jorge Oteiza eskultorea eta Gabriel Aresti idazlea besteak beste. Arantzazun filosofia ikasketak amaituta, atzerrira jo zuen Azurmendik ikasketak jarraitzera. Alemanian egindako urteetakoak dira Azurmendik marxismoaz idatzitako lehen liburuak, ezkerreko abertzaletasun baten bila. Ez zuen alere Euskal Herriarekin lotura galdu. Txillardegirekin harremana izan zuen adibidez, haren Belgikako erbestean. Franco hil arte ordea, ezin izan zuen Hego Euskal Herrira itzuli. Izan ere polizia frankistak, Karrero Blankoren aurkako atentatuan nahasi zuen faltsuki. 1976an itzuli zen. Ez komentuko apaiz bizitzara, jakin kultur taldera baizik. Trantsizio politiko eta sozialaren garaia zen Hego Euskal Herrian. Euskararen arloan egoera berregituratzen ari zen. Euskara klandestinitatean lantzetik, kulturako esparru guztietara zabaltzeko borrokan ari ziren euskaltzaleak. 70 eta 80ko hamarkadetan abiatu ziren gaur egun oso ezagunak zaizkigun zenbait egitasmo. Euskara eta unibertsitatea lotzea, euskarazko egunkaria abian jartzea eta abar. Jose Azurmendik egitasmoietan guztietan hartu zuen parte. Azurmendi 56ko belaunaldia izendatzen den horren parte da. Txillardegi eta beste pentsalari batzuekin batera. Gerra garaian edo handi gutxira jaiotako gazteak ziren belaunaldiko kide, eta 60ko hamarkadan frankismoaren kontra altxatu ziren politikoki eta kulturalki. Hoiei esker sortu zen Euskara Batua, eta hizkuntza modernizatzea lortu zuten besteak beste. 1985an, EHUko filosofia fakultatean hasi zen lanean, eta 30 urtez aritu zen bertan irakasle. Hamarkada hoietan egin zituen Azurmendik ekarpen mamitsuenak. Euskal gatazkari Estatu Espainiarra ematen ari zitzaion erantzunarekin kritiko agertu zen, eta filosofiatik gogoetatu zuen etikaz, indarkeriaren kondenaz eta demokraziaz. Azurmendiren pentsamendua 3 kontzeptu nagusiren bueltan arilkatzen da. Bat, gizaberea. Gizakia abere hutsa dela aldarrikatzen du Azurmendik.
Gizakia ez da alde batetik animalia biologiko bat eta bestetik arima bat. Gizakiak evoluzio naturalaren ondorioz ditu bere ezaugarri guztiak, bai fisikoak eta baita bestelakoak ere, arrazoimena, irudimena, taldean antolatzeko joera, bereizgarri hoiek ezin dira materialtasunetik bereizita ulertu. Hala ere, gizakia bere izateak ez du esan nahi, haren portaerak, naturak determinatzen dituenik. Giza bereak berezkoa du arrazoimena, eta horri esker eraikitzen du bere nortasuna. 2. Demokrazia. Azurmendik bi zentzu bereizten ditu demokraziaz aritzerakoan. Batetik, hitz hori erabiltzen da egitura politiko legal jakin batzuk edo estatuaren forma jakin batzuk izendatzeko. Mendebaldeko estatu demokratikoak esapidean adibidez. Lehenbiziko adiera hau muturrera eramatearen arriskuez ohartarazten du Azurmendik. Dioenez, demokrazia erakunde jakin batzuekin identifikatzeak eraman lezake pentsatzera estatu batek konstituzio demokratikoa badu, haren jarduna demokratikoa dela. Alegia, estatuak indarkeriaren monopolioa erabildezakeela, bai nazioartean demokrazia zabaltzeko eta bai estatu barnean ustezko ordena demokratikoa mantentzeko. Horrez gain, estatua demokraziaren zaindari bihurtzea arriskutsutzat jotzen du. Konstituziotik kanpo demokraziarik ez dagoela pentsatzeak, estatuarekin bat egiten ez duen oro kriminalizatzeko bidea zabaldu baitezake. Gogoeta hoiek Euskal Gatazkaren testuinguruan daude idatziak. Salatu zuen estatuak logika arriskutsu hoiek jarri zituela martxan etaren bortxazko jardunaren aurka. Azurmendiren arabera, horren ondorioz, demokrazia espainiarraren aurkako gisa jo ziren violentoak, ez ziren ekimenak ere. Besteak beste, hala iritsi ziren egunkariak kriminalizatu eta ixtera. Baina ez da hori demokraziari ematen zaion esan nahi bakarra. Demokrazia erabaki politikoak hartzeko modu bat ere bada, herritarrei ahalik eta botere handiena ematea duena oinarri. Kultura demokratikoa esatean horri egiten zaio erreferentzia. Azurmendiren lanetan, bigarren esanai hori indartzea aldarrikatzen da. Egitura politikoez harago, demokrazia arian elikatu eta defendatu behar den kultura politikoa dela dio. Demokrazian ez da egoten, demokrazia egiten da. 3. Nazioa. Nazioaren gaian ere, Azurmendik hurbileko testuingurua hartzen du abiapuntu. Estaturik gabeko nazioena. Esan ohi da Frantziar iraultzatik atera zen nazioaren ulerkerak alde batera utzi zituela hizkuntza edo historia bezalako elementu etnikoak, eta hoien ordez borondatea jarri zuela nazioaren oinarri gisa. Ondorioz, maiz hartu izan da nazioaren eredu frantsesa zibikotasunaren paradigma gisa. Eta aldiz, estaturik gabeko nazioen naziotasuna etnikotzat jo izan da. Azurmendiren obraren zati handi bat, dikotomia hori faltsua dela erakusteko dago idatzita. Historia, arraza, nazioa liburuan, salatzen du Frantzia irudikatzerakoan erruz erabili izan direla etnikotzat hartzen diren elementuak, eta besteak beste, frantsesa ez diren hizkuntzak jazarriz ezarri dela naziotasun hori. Nazioi buruzko Azurmendiren ikerketa kulturalen artean espainolak eta euskaldunak da ezagunena. Lan horretan azaltzen du euskal nazioa irudikatzeko erabilitako mitoak eta elementuak ez direla euskaldunenak soilik. Arrazaren garbitasuna, erromatarrek garaitua ez izatea, hizkuntzaren gailentasuna eta beste asko, Europako historia kulturalean erabat ohikoak diren argudioak dira. Horregatik, Azurmendirik gehiago interesatzen zaio argudio horiek izan dituzten erabilerak aztertzea. Noiz erabili diren boterea indartzeko, gainerako herriak zapaltzeko, eta noiz askatasuna aldarrikatzeko edo kontzientziak pizteko. Euskal Herria modernitatean zehar hautsitako herri gisa ulertzen du Azurmendik. Espainiar eta Frantziar nazio estatuen joera uniformizatzaileak sakabanatutako komunitate modura. Azurmendiren gogoetak hautsitako komunitate hori hobeto ulertzeko eta berregiteko daude eginak. Horregatik deitu izan zaio nazioari erreparatzeko duen moduari abertzaletasun kulturala. Nazioa berregiteak ez du esan nahi ordea iragan nostalgiko batera itzultzea. Bide horretan, euskalduntasuna euskararen aldeko jarrera aktiboarekin lotzen du, praktikarekin alegia, ez jaioterriarekin. 2023an Jose Azurmendi bizi da, baina hark baino are bizitza luzeagoa izango duena, haren pentsamenduaren oihartzuna da.
informazioaren aria. Goizeko 7:00 pasatxo eta bagoaz gaurko Gara eta Naizen editorialarekin. Horrela dio, Azurmendik askatasunerako ideien ondarea utzi du. Jose Azurmendik ezinbesteko lana egin zuen Euskal Pentsamendu garaikidea eraikitzeko. Bere eragina hainbat ikasle, intelektual eta militante belaunaldiren artean izugarria izan da. Lan kooperatiboa aldarrikatzen zuen, askatasunetik eta askatasunerantz pentsatuz. Pentsarazteko provokatzen zioen berak. Euskaraz idatzi argitaratu eta irakasteko erabaki politikoa hartu zuen, erreferentzia gisa herri osoa eta bere jendea hartuz. Euskal Herria herri normal bat balitz bezala pentsatzeko borondatea zuen, gainerakoak bezalako nazio bat, herri bat gehiago munduan, bere zinekin, tragediekin eta esperantzekin. Seminarista izan zen Arantzazun eta Herriberrin ikasle eta errefuxiatu Alemanian, Jakin eta Elkar sortu zituen taldeko kide, filosofi irakasle lehenbizi deustun eta gero EHUn, Euskararen eta Euskal Kausaren militantea. Bere bizitza, diktadurak, Frankoren heriotzak, Espainiar transizioak eta egitura hoien guztien eta hauen dogma etiko eta politikoen aurkako borrokak zeharkatutako garai baten isla da. Ezagutze izugarri zabalekoa, bere aztergai izan dira kooperatibismotik hasi eta tortura arteko gaiak, nazionalismotik pentsamendu zientifikora. Erreferentziak Immanuel Kantetik Isaia Berlinera, modernitateko pentsalari denak aletu ditu harrigarria den zehaztasunez, ideien historiagile batzen eta parekorik gabeko maisua. Bere misio intelektualaren zati handi bat, nazionalismo espainiar eta frantziarrak estaturik gabeko nazioak menpean hartzeko baliatzen dituzten gezurrak hankaz gora jartze izan zen. Ahots gozo eta tonu lasaiz, idazkera oso eta ainabarturaz betea baliatuz. Azurmendik gai zen egirik latzenak esateko, alderaketarik zorrotzenak egiteko, eta ideiarik egituratuenak eta indartsuenak lantzeko modu dialektiko eta pedagogiko batez. Nazio txiki zauritu eta zatitu bateko kide zen, harrotasunez, eta bere pentsamendua disidentea eta kontrakulturala izan zen ala beharrez, zaindu eta garatu beharreko ondare utzi du. Eta guazen gaurko azalak errepasatzera. Etxetik hasiko gara egunero bezala Gara egunkariarekin. Jose Azurmendi Euskal Pentsamenduaren maisu handia zendu dela kontatzen du. Beren argazkia hartzen du gaurko azalaren zatirik handienak. Bestelako gai bat ere gaurko azalean, Hamas Trumpen plana aztertzen ari dela, Israelek sarraskiak areagotzen dituen bitartean, Islamiar erresistentziaren mugimendua, Ameriketako Estatu Batuetako presidentearen proposamenak Israelen erasoaren amaiera barne ardezan saiatzen ari da, Trumpek presioa areagotu eta Netanyahuk mehatxu egiten duen bitartean. Berriak ere Euskal Herriko pentsalari garrantzitsuenetakoa zendu dela dio Jose Azurmendi. Legatu aberatsa utzi dutela hizkuntzaz, kulturaz eta oro har bere herriaz egindako gogoetek. Eta beste zenbait gai ere lantzen ditu Berriak azalean, Betarramoko Eskola Katolikoko kasua eta Berotegi gasen isuria esaterako. Deia egunkarian argazkia da nagusi gaurkoan. Gizon talde bat ikusten da, ilaran jarrita zenbait hilotzen aurrean otoitz egiten. Gazako ospitale baten aurka egindako erasoetan hildakoak dira gorpuak. Bestalde titular nagusia dio langabeziak behera egin duela berriro Euskal Autonomia Erkidegoan, afiliazioak behera egin badu ere. Noticias de Gipuzkoako titularra ere hildo berdinetik. Gipuzkoak izan duela 2 urtetik ona langabeziarik txikiena eta inoitz baino afiliatu gehiago. Eta argazkian Zumarragara garamatza argazkiak Santagi Isabelak ari dira ospatzen bertan eta irrintzi taldeko dantzariak ikusi ditzakegu Antiguako ermitaren aurrean dantzan.
Diario de Notiziasek ere langabeziaren ingurukoak dakartza. Langabezia 4. hilabetez jaitsi dela Nafarroan eta kopururik txikiena duela 2008tik. Jende talde bat agertzen da argazkian bilabesa batera igotzen. Greban daude enpresako langileak eta mankomunitatea bitartekari izatean saiatzen ari da greban. Sanferminak baino lehen enpresa eta batzordearen arteko akordioa lortu nahi du. Diario de Navarrak dio, ekaineko temperatura altuek 8 pertsonaren heriotza ekarri dutela Nafarroan. Egunkari honek ere bilabesen greba islatzen du argazkiarekin. Jende talde handi bat autobus paradan itxaroten ikusi daiteke. Antzekoak dira gaurko El Correoren 2 edizioak. Argazkiak dira desberdin egiten dituena eta baita gailentzen direnak ere. Bizkaiko edizioan asteleneko tren zerbitzuaren arazoen ondoren milaka bidaiarik hegaldia galdu zituzten atzo Madrilgo aeroportuko pasaporten kontrolean langile faltagatik. Hori dakar gaurko argazkiak. Arabari dagokionez, gaurkoan ere Alavesen kontuak taldeak ikasturte berrirako ekipazioa aurkeztu du. Eta El Correoren titularra berdina daramate, edizio biek eaiotak zubi guztiak dinamitatutzat jo dituela Partidu Popularrak Zerdan kasuarekin lotu ostean. Eta azkenik titular, El Diario Baskoren titularra, El Correoren berdina da eta argazkian Candido Ibarra agertzen da, Pablo Ibarren aita. El Correok ez, El Diario Baskok elkarrizketatu du bera, eta bertan esan du bere desio bakarra bere semea espetxetik kanpo besarkatu alizatea dela. Goizeko 7 eta 38 minutu pasatxo direlarik, honaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria, naiz irratian. Puzle baten moduan, osatzen duzu zure bizia. Ez zaude osorik, pieza guztiak bere lekuan izan arte. Puzle baten moduan, osatzen duzu zure bizia. Murgildurik zaude, metodikoki pieza guztiak asatu arte. Garaiki duzu zubia marrazu lainoak, itxako azerrak eta ez duzu nahikoa jarraitzen, duzu utxunea betetzen. Zure behaz legunek apurka osatzen doaz puzleak, eta ez duzu bat morik, paisaiaz gozatzeko guztia maitu arte, sortu dituzu gailurrak. Euskal Herriko eskolarteko txapeldunaren gogoetak ezagutu behar ditugu. Zeberrabidean izan zen, pasaden astean Unas Aizpurua Saratarra entzungo dugu. Euskal Herriak badu 18 urterarteko txapeldun berria bertxotan. Unas Aizpurua Ibargarai Saratarra izan zen garaile, orain dela pare bat aste Arantzan jokaturiko Euskal Herriko eskolarteko final haundian. 7 herrialdetako 13 bertsolari aritu ziren kantuan eta saio ederra osatu zuten. Gai horri helduko diogu segidan, txapelduna bera dugulako telefonaren bertzaldean gaur gurekin. Unas, arratsaldeon. Arratsaldeon. Asteko zorionak eta ongi etorri gurera, Unas. Euskerenitz. Tira, pasa dira egun batzuk, final handitik, Arantzako finaletik, Unas, eta ez dakit ze sensaziorekin zauden txapela lortu ostean, Unas. Egia erran, oinu laino baten gainean naiz, zeren nire izena entzun nuenetik orain arte, oinu ez da sinesteko denbora ukan dudan, oinu ez dut ahunt sinetxia eta egia erran oinu laino baten gainean.
Han ere zure izena ditu zenuenean, txapelduna iragartzerak orduan, laino batera egin zenuen salto edo nola hartu zenuen? Egia jan gaitzeko nigar egiteko gogoa sartu zitzaidan, baina atxiki nuen eta egia jan entzun momentu hori, nire izena entzun nuen momentu hori ikaragarria izan zen. Tira, saioa, ez dakit nola baloratu zenuen, eskolartekoak badu ezaugarrik bat, bertzeak bertze, partaida unitzeko finala izaten dela ez, eta horrek ekartzen du, ariketak ere nahiko gutxi izateako puruz, bertso gutxi botatzen ditu bertsolari bakoitzak, ez dakit alde hortatik nola bizitu zenuen finala? Bai, hori da ez, azkenean 6 bertso dira bakarrik saio osoan zehar, eta bertsoren batean traba bat, lapjastegin edo hanka luze bat edo hanka motz batekin finala joten altzaizu pikutara jaten aldugu. Eta egia jan hainitz gira hotza gainean, beraz behar da fresko egon zuri delarik kantatzea. Eta azkenean entxatu berzira ez trabarik egiten zen eta ariketa biziki gutxi dira. Segidan eginen dugu pixkatu nahi, zeuk izan zenuen sensazioen edo errepasoa, saioa nola sentitu zinen, segidan aipatuko dugu, baina txapelaz ari garela, tira, buruz buru joaten da, Euskal Herriko eskolarteko txapela urtez urte, eta etzen nion zure kasuan edozini hartu lekukoa, ez? Txapeldunaren lekukoa, Airaizpurua zure arrebaren ostean izan zara txapelduna, eta ez dakit horrek eransten dion balio berexiago bat edo txapel honi zuretzat unaz? Egia jan bai, txapel hau berezia da, alde hainitzetatik, baina bereziki hori ez, nire ajebari egelebo hartu baitiot, eta egia jan airari txapelaren segide hartzea zinez edeka izan da, zeren azkenean ere ajeba da eta berarekin trebatzen naiz bertxotan. Nolako saioa izan zen Arantzakoa? Unax zure kasuan, 8ko haundian eta txikian aritu zineten bertsolari guziak, eta horren ostean 6 pasa zineten bigarren fasera, eta puntu erantzuna eta bakarkako bertsoa, bertzerik ez? Ez dakit zer moduz sentitu zinen zu ariketaz ariketa? 8ko handian egia janen nintzen biziki gustura gelditu egin nuenarekin, atxamaten bai nuen zerbait gehiago ekartzen alniola ofizioari, baina gero 8ko dikian atxamaiten dut gustura eta lasai aritu nintzela, gozatu nuen, eta gero saitara pasata hor gehitzen dizu presio plus bat ez azkenean. Eta puntu erantzuna aski ariketa zaila dela atxamaten dunik. Azkenean puntua ezakizu egima zein tokatzen alden, zerri buruz tokatzen alden. Eta hori atxamaten dut aski ongi egin nuela. Eta bakarkakoan ere gaiarekin moldatu nintzela atxamaiten dut. Bati baino gehiagori aditu nionan bertan, Unax, eta gero ere bai maila handiko finala izan zela, nik ere ala bizitu nuen, ez dakit zuk aukerarik izan zenuen, bertze bersokideak kantuan erraten ari zirenari arreta jartzeko, edo zuk ere pertsibitu zenuenea maila handiko finala izan zela? Nik momentuan egia jan sentitu nuen maila biziki ona izan zela, naiz eta batzutan enuen entzun konzentratua edo beste zerbatetan pentsatzen ari nintzelako, baina gero etxean berriz entzun ditut saio guziak eta zinez atxoman dut maila biziki handia eta altua izan dela urtengoa, eta bertsolari guziek biziki maila handia erakutsi zutela. Aipatu duzu, Nax, berriz ere aditu dituzula, etxean bertsoaldiak, Arantzako finaleko bertsoaldiak. Ohitura duzu hori egiteko, ze bertsolari batzuk aipatzen dute, zaila izaten dela beraientzat, beraien burua kantuan aditzea. Zuk ohitura duzu? Nik egia jan ez dira initz saio nireak bertsoa puntu eus hortan, baina egia jan ohitura izaten dut entzuteko laburrengo aldian bertso horretan akats bat edo egin badut berriz zerrik pikatzeko, eta gero ere maite dut besteak entzutea, horietan oinahitzeko eta
eta entzuteko horiek nola kantatzen duten. Bukaerako agurrean, txapeldunaren agurrean Unax, maite zeituzten guzieri, eskaini zenien txapela, eta ezakit batzuetan oholtzan ez, bertsolariak edo bakarka, edo momentuan oholtzakide dituenekin kantatzen du, baina maiz ez, aipatzen da ingurukoen babesi gabe zaila izaten dela ez, mikrofonora hurbiltzea, eta ez dakit horri egin nahi zenion aitortza bat agurrean, edo zergatik egin zenuen autu hori hoiei eskaintzeko? Hori da pixkat ez, azkenean nire familiak eta nire lagunek hainitz sustengatu naute bertxotan hasi naizenetik, eta egia ezan horien sustengu, bultzada eta babesik gabe igualen nintzake hori izanen, eta zinez nire lagunai eta nire familiari eskainia zen txapel hori. Horrera aipatzen zenituen udalekuetakoak, eta ezakit bertso udalekoak, eskolartekoa, badira ez, batzutan nor bere bertso eskolatik gaindi, bertze herrialdetako bertsolariekin egoteko, aritzeko espazioak, eta batez ere adintarte batzuetan, edo ia denetan, baina nerabetan akaso garrantzitsuak dira ez, beharrezkoak, bertze herrialdeko bertsolariak ezagutzea, lagunak egitea, zuk ere ala sentitzen duzu Unax? Bai, ni ustez joan udan joan nintzelarik udalekutara beste mundu bat ezagutu nuen, zeren hegoaldeko nire adineko hainitzen dituen ezagutzen udaleko horiek arte, eta zinezan hainitze ezagutza egin dituen, eta udalekutetik atera nintzen biziki kontent, biziki pozik, eta nire agurrean horiek nahi dituen aipatu, azken finean lagun hainitz egin bainituen, eta hainitz ireki bainintzen munduari udaleko horiek eta gero. Tira Unax, aprobetxatuko dugu, gurera hurbildu zarela eta pixkat erreparatuko diogu ere zure bertso ibilbideari, lehen aipatu duzu agurrean aipatzen zenituen hoiei eskerrez, eutsi diozula zuk ere pixka bat bertsoari, eta galdetuko banizu batzutan galdera zaila izaten da, baina noiz eta nola hasi zinen zu bertxotan, edo noiz eta nola hurbildu zinen zu bertxora, ez dakit badakizun erantzuten. Egia ezan txiki-txikitatik sortu naizenetik aitak kantatzen dizkit bertso zaharrak, bertso egiak doinu hainitz, eta nire aitak beti kantatzen dit hitz egitea hasi baino lehen kantatzen nuela bakarrik doinua, naizta hitzak ez jakin eta hitz egiten ez jakin. Beraz hori, txiki-txikitatik bertsoari lotuan atzaio, eta zinez orain segitzen ari banaiz, gana idu txiki-txikitatik segitu dudala, eta zinez sortuta gero segidan lotu naizela bertsoari. Ez dakit horrak aso, etxeko giro aipatzen zenuen, ez, aitaren gandik jasotzea, eta aldi berean ez, arreba zarragoa duzu aira, eta berak ere, akaso zu baino lehenago eman ditu ez, zenbait pausu, adinari dagokionean, eta horrek ere igual lagundu dun, bide hortan, edo zuk zure bidea pixkatez, egin batean berak ematen zituen pauso horiei jarraika egiten, edo? Hori da ez, azkenean txikitatik nire ajebarekin entrenatu izan naiz, eta berak orain arte egin duena zinez eredu gehia dela atxamaiten dut. Eta niretzat naiz eta orain berak 18 urtekoen arteko txapelketak utzi dituen, ene ustez helduak izanen girenean bertso munduan gure bideak berriz gurutzatuko dira, eta zinez atxamaiten dut enetzat hasteko betidanik eredugarria izan da, eta zinez berarekin segitu nahiko nuke bertxotan. Ez dakite, Unax bata eta bertzea ez, bertsolari izan da, tokatuko zaizue, espazio eta momentu jakin batzuetan, bata bertsolari eta bertzea entzulea izatea, eta ez dakite horrek ere anai arreoak edo aitzpak edo anaiak ez bertxotan aritzen direnak behin baino gehiagotan aipatzen dute, maiz entzulen paperetik urduriago sentitzen direla haien senidea ez, kantuan ikusten dutenean, eta ez dakitzuek ere ala sentitzen duzuen, ez? Entzule izatea tokatzen zaizuenean, urduritasun maila pixkatere handitzen den ikusten duzuenean bertzea kantuan. Bai, ni eskolartekoan hasi baino lehen, nire aje bat deiari zen eskolartekoan, eta zinez joten nintzelarik bere saiotan beti bazen
beti banuen estres puntu hori ez, ea trabatuko zen, ea zerbait gaizki ganatuko zuen, zerbait gaizki eginen zuen. Eta egia ezan, nik gaizkiago edo deserosoago nintzen publikoan nintzelarik, airarekin holtza gainean nintzelarik baino ez, azkenean nik beti ukandut estres puntu hori nire jebak kantatzen zuenean, baina gero holtza gainean berarekin askoz lasaiago eta erosoago sentitu izan naiz. Tira, ipatu duzu, Nax, zuen bideak ziurrez gurutzatuko direla, naiz eta iragia da ez, eskolarteko txapelketan ez duen parte hartuko, zer nahiko zenuke ekartzea txapel honek, antolatzaileek aipatzen dute, eskolarteko hainbatean badela bertsolari gazteak ez, plazetan hasteko edo bulkadatxo bat, eta ez dakit horixe nahiko zenuken, ze asmo duzun udaran ere ugaritzen omen dira bertso saioak, eta nahiko zenuken txapel honek ekartzea plazetan kantatzeko aukera edo ze ondorio nahiko zenuke izatea? Gero egia da bertsolariak beti nahi duela plazetan aritu, baina egia ezan txapel honek saioak ekartzen badizkit ongi eta ez badizkit ekartzen behar bada etorkizunean ekarriko dizkit, beraz ni momentuz lasai naiz eta saioak etortzen badira biziki ongi, baina ez badira etortzen lasai egone naiz eta urte batzuen buruan behar bada etorriko dira. Hori da, etorri behar denean, Unax, agurrean ere aipatu zenuen, 2019 urtean Irati Alkantariak eskuratu zuen, Euskal Herriko Eskolarteko txapelketa 2020an etzen egin, eta horren ostean, 21an Aira bera txapeldun, 22an Irantzu Idoate, 23an berriz ere Aira, 24an Aira eta gainera Naia Etxeberri bigarren, eta 25an zu zeu txapeldun, eta Naia Etxeberri bigarren, zuk errantzenuen, iparraldea fuerte datorrela, ez dakite horren adierazle bada ez, inondik ere palmaresa, azken urtetakoa? Hori da ez, zuk janduzun bezala 2019tik bakarrik iparraldeko irabazi dute txapela, eta txematen dut iparraldean geroz eta motivazio gehiago badela ez, azkenean ikusi dugu Aira eta Irantzurekin, orain ari gira ikusten Naia, Goizane, Leina eta generazio horrekin pixka bat. Eta txematen dut geroz eta nahi handiagoa badela iparraldean bertsotan kantatzea. Eta zinez horrek poza handia ematen dit eta pixkat gora ipatu nahi nuen nire agurrean. Orain ere negu parterako Xilaba etorriko da, entzule gisara ez? Unax izan entzara bertan animatzaile ere bai, ingurukoak babesten? Bai, azkenean ene aita eta ene ajebari baitira Xilaban, garen naiz haiek sustengatzera. Eta gero, atxo maiten dut, txapelketa polit bat izaten aldela, azkenean iparraldeko saioak nik betidanik maitatu izan ditut, eta gainera hor nola txapelketa formatuan den, oino gehiago maitatuko dut, nire ustez, eta ea zeateatzen den. Horixe da, gozatu dezazula, Unax Aizpurua txapelak ekarriko dizunaz, Xilabaz eta etorriko diren saio guzti hori ez, mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuri. Ni naizena nik izatea, nahi dutana izatera, utzi behar nauzula, hau baita bide. Naiz irratia. Gogoko dut esnatzea, eguzkiaren indarra, suzko bolaren azpia, dantzan eta matxinadan. Oraindik oroitzen ditu txorien kantuen doinuak, oraindik abesten ditutan ari eta laboa, maite ditut udaberrian agertzen diren lora txikiak, maite ditut zure begiak, maite ditut
ditut zure oinutxak lurrezikin jantzita maite ditut zure oinutxak lurrezikin jantzita gustuko ditut zure oinak gustuko dut aiek magalean eukitzea katutxo izutuak bailiran katutxo izutuak bailiran maite ditut zure oinutxak lurrezikin jantzita maite ditut zure oinutxak lurrezikin jantzita ondartzetako kristal izkutuek utzitako orbanen originaltasuna eta zure behatzek Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Sekula santa ez dute esango literatura, frantsesa literatura etnikoa den. Baina besteok etniak bihurtu dituzte. Baina hori, con perdón, imbezilidade bat besterik ez da, ze latinoek nazio esan duten, grekoek etnos esan dute. Eta beraz da, lo mismo, baina grekos eta latinez. Da. Josea Surmendi Otaegi euskal pentsalari eta kulturgile handia hil berri da. Gaixotasun luze baten ostean 56ko belaunaldiaren ordezkaria, jakin eta elkarren sortzailea, irakaslea, filosofoa eta poeta izan da. Askatasunaren aldeko pentsalaria, lan kooperatiboaren sinestun, herrigintzarekin eta euskal nazioarekin konprometitua pentsaraztea maite zuen maixua. Hauzurmendiren lanetan azpimarratzeko ariketa intelektual ugari daude. Zer pentsatu eta zer eragina ekarri zuten horiekala, 1967an Zeruko Argian argitaratu zuen, baina zergaitik eta zertarako euskaldun artikuluak hautsak harrotu zituen, baina aipatu ganitzak ere, hizkuntza, etnia eta marxismoa gizona abere hutsa da lana, eta baita ere zergaitik ez 1987an argitaratu zen demokratak eta violentoak edo dagoeneko 21. mendean sartuta argitaraturiko barkamena, kondena, tortura eta historia, arraza, nazioa besteak beste. Jakinek esaldi bakarrarekin agurtu du, euskararen autua herri desegin bat berregiteko autua da. Hamas Washingtonek iragarritako 60 eguneko suetena aztertzen ari da, Israelen erasoen amaiera jasotzea nahiko luke mugimendu palestinarrak. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok. Hamasek Israelen erasoen etena eta ejerzito sionista lurralde palestinarretik irtetea gehitu nahi du. Gogora dakar erresistentzia palestinarrak gainera, Israelek ez dituela aurrez sinatutako sueten akordioak bete. Eta Palestinarako Nazio Batuen Erakundearen errelatoreak, KAF Euskal Enpresa Jerusalemerako egiten ari den tren proiektua gehitu du, genozidioa negozioa egiteko baliatzen ari diren enpresen inguruko txostenean. Il genocidio non si è fermato perché c'è gente che ne sta approfittando, compagnie che ne stanno approfittando, c'è gente che si fa i soldi su quello che sta succedendo. Aste honetan du aurkeztekoa txostena giza eskubideen batzordean. Genozidioaren ekonomia bat dagoela salatuko du txosten horretan Francesca Albanese errealtore bereziak. Gurean berriz, Monbar hoteleko atentatuaren 40. urteurrenaren karietara egia aldarrikatu, memoria landu eta Galen gerra zikinaren biktimak aitortzeko egitaragoa prestatu du 40 urte zoritu herritarrekimenak. Une horiek betiko markatu gaituzte eta gertakizun haiek ezin ditugu antzi. Egitate izigarri eta odoltsu horietako bat da Monbar hotelean gertatu zena, zeinetan 4 iheslari erail zituen Galek.
Irailarak 25ean 2 ekitaldi izango dira. Lehenik, memorialen ibilaldia 5:30 abiatuko da Reduit plazatik, Dominika Daguerre eta Jacques Portaidrouk galen atentatuen ibilbidea azalduko dute, garaiko argazkiekin lagundurik eta ondotik, 7:00 Hotel Monbar izandakoan ekitaldi nagusia egingo da. Eta Sanferminak 78 gogoan elkarteak eta Peñen Federazioak uztailaren 8an Germán Rodríguezen heriotzaren urteurrenean trantsizio deiturikoaren krimenen zigorgabetasunarekin nahikoa dela aldarrikatuko dute. Josu Txueka historialaria. 1978ko uztailaren 8ko gertairek, bai eta Gasteizko 1976ko martxoaren 3koek ere, erabat bertzelako realitatea erakusten dute. Eta realitatea da impunitate osoa izan dela diktadurak gauzatutako krimenengatik eta transizio. Eta ipatuko dugu baitaren Nafarroako bertsolari txapelketako finala, Nafarroa arenan jokatuko dela. 30 bertsolarik eman dute izena aurtengo txapelketan eta behin sailkapen saioak igarota 24 geratuko dira auritzen hasiko den ibilbideari ekiteko. Lehen aldiz, Los Arcosetik igaroko da txapelketa. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Ohiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldo eta Leioa inguruan, Pegi. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Giro argiagoa eta zertxoete beroagoa izango dugu ostegun honetan. Goizean Kantabriar isurialdean hodei baxu batzuk agertuko dira, baina goizak aurrera ginala pixkanaka gutxitzen joango dira eta eguerdi alderako zerua nahiko garbi geratuko da. Lurraldearen hego isurialdean aldiz goitzan goizetik eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean giro eguzkitsu hori lurralde osoan nagusituko zaigu, baina azken orduetan barnealdean bero-hodeiak garatuko dira, bereziki Araba hegoaldetik barna eta Nafarroa hegoaldetik barna, eta ez da baztertu behar Ilunabar edo Gaualdera ekaitzen bat jotzea bereziki lurraldearen hegoaldean. Haizeak iparraldetik joko du, arratsaldean bolada gogorrak utziko ditu berriz ere lurraldearen hego isurialdean. Temperatura minimoek bera egingo dute, 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz gora egingo dute eta gorakada hau handiago izango da lurraldearen hego isurialdean. Kantabriar isurialdean 23 eta 27 gradu bitartean errendituko dira maksimoak eta hego isurialdean 28 eta 36 gradu bitartean. Temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean. Gaurkoa uztailak 3 dugu osteguna eta Larraitzotazo dugu teknikan. Ikusten alduzu zeure burua profesionalki hazten eta erabakietan parte hartzen utziko dizun eta kalitatezko enplegu egonkorra bermatuko dizun enpresa batean lan egiten? Era horretako enpresak egon badaude. Kooperatibak dira, balioak dituzten enpresak. Kooperatibek mundu hobe bat eraikitzen dute. Kooperatiben nazioarteko eguna, Kooperatiben kontseilua. Informazioaren aria naiz irratian. Jose Azurmendi Otaegi euskal pentsalari eta kulturgile handia hil berri da gaixotasun luze baten ostean, 56ko belaunaldiaren ordezkaria, jakin eta elkarren sortzailea, irakaslea, filosofoa eta olerkaria izandakoa. Askatasunaren aldeko pentsalaria lan kooperatiboan sinestun, herrigintzarekin eta euskal nazioarekin konprometituta pentsaraztea maite zuen maisua hil berri zaigu. Jon Telleria. 84 urterekin uztailaren lehenean hilda Jose Azurmendi Otaegi, sortzez Zegamarra. Jakin taldeko kidea zen eta jakinek eman du bere heriotzaren berri, azken hamarkadetako euskal pentsalari emankorrena izan dela nabarmenduta. 40 liburutik gorako obran mundua pentsatu duela azpimarratu du jakinek, Euskal Herritik eta euskaraz jardun duela gogoratuta. 60 eta 70ko hamarkadetan Azurmendik egin zuen lana garai horretan Euskal Herriak bizi izan zuen eraberritzean ezinbesteko oinarri izan zera gogoratu du jakinek. Minorizazio eta zapalkuntza egoera betean euskararen alde egitearen zentzuaz galdetu zuelako eta aldarrikatu jaiotzak ez ekiteak egiten zuela bat euskaldun. Zegaman sortua Arantzazun Frantziskotarrekin hasi zuen lanketa intelektuala, 60ko hamarkada erdian erbestera joan zen eta frankismo ostean itzuli zen Euskal Herrira. Tartean, ezkutuan ere egon behar izan zuen. Carrero Blancoren ekintzan laguntzea egotzi baizion Espainiako poliziak.
etaren ekintzeura kondenatzea eskaini zioten Euskal Herrira libre itzultzearen truke, ez zuen paperik sinatu. Azurmendiren lanean azpimarratzeko ariketa intelektual ugari daude, zer pentsatua eta zer egina ekarri zutenak. 1977an Zeruko Argian argitaratu zuen, baina zergatik eta zertarako euskaldun artikulua, hautsak izugarri arrotu zituena. Hizkuntza, etnia eta marxismoa, gizona abere hutsa lana, 1987an argitaratutako demokratak eta violentuak, edo dagoeneko 21. mendean sartuta argitaratutako barkamena kondena tortura eta historia arraza nazioa besteak beste. Sekula santa ez dute esango literatura, frantsesa literatura etnikoa den. Baina besteok etniak bihurtu dituzte. Baina hori, con perdón, imbecilidade bat besterik ez da, ze latinoek nazio esan duten, grekoek etnos esan dute. Eta beraz da, lo mismo, baina grekos eta latinez. Baina estatuari gaur, interesatzen zaio bereiztea, eta batzuk etniko deklaratzea, alegia primitiboak, ignoranteak, basapistiak, ez dakiz zer, eta gu nazioa, kultua, estatua. Jakineko taldeak eskaini dion azken agurrean badira bi ideia Azurmendiren eragina laburtu dezaketenak. Batetik, ohar horretan irakur daiteke euskaldunon problemak gureak direla, baina modernitateak txikitutako gainerako herrien antza handia dutela. Edo, filosofo edo pentsalari batek herri bati egin aldion ekarpenik behinena erakusten duen hau. Zure belaunaldiari ikasi genion, sintesi imposibleak bilatzen, eta horretan ari gara gaur ere. Jose Azurmendiren pentsamendura gerturatzeko saiakeran bere esan batzuei heldu beharra diegu, historia arraza nazioalan aurkezterakoan esandakoak dira hauek. Nazio zibikoa versus nazio etnikoa, eta hain zuzen esaten du nazio zibikoa da kriminala, gerrak egiten dituena, eta sekula santa ez du nazio etniko batek alako txikiziorik eragin. Nazio etniko batek nahi duena da, bere burujabetasuna, bere kultura garatu eta abar, nahi du ez gehiago. Baina nazio zibiko batek nahi duena, bere fronterak ezarri, bere ekonomia defendatu, aldamenekoari eraso, beraz, arrisku handia eta desastre handia nazionalismo zibikoak dira, ez etniko-kultural. Horiek ez dute, lehenengo ezin dute eta bigarren ez dute asmorik ere beste herri batzuk konkistatzeko, edo kolonialismora joateko, edo hori nazio zibikoen. Baina nik sistematikoki jarraitu dut horri eta testuz-testu eztabaida hori, alemanen eta frantsesen arteko hori. Baina ez naiz inola ere lehenengoa nazio zibiko, nazio etniko kuestioak, planteamenduak edo eskematismoak kuestionatzen duena. Alderantziz, hor konpainia honean nago, axular bezala, konpainia handi batean nago. Jakinarazi du Jose Azurmendiren heriotza, Jakineko zuzendaria da Lore Agirre, egunon? Egunon. Jakinen azken agur mezuan, esan duzuen ideia bati heldu nahiko genioke, zuen testuen abarmentzen zenuten, Azurmendiren belaunaldiari ikasi diegula, sintesi imposibleak bilatzen, leku eta garai ezberdinetako pentsamenduak elkarlotzeko bide eman du, bere lanak? Bai, nik uste dute Josek eta bere belaunaldiak, ezta, 56ko belaunaldia deitu ohi dugunak, gerra osteko lugorri eta zurtzasun erabatekoan herri bat eta komunitate bat berregiteko ardura hartu zuela bere gainean, ez? Eta belaunaldi gazte batek, oso gazteak, hori hartzen duenean bere gainean, momentu horretan nolabait, belaunaldi gehienek bezala, ez? Auzi garaikideak planteatzen dituzte, ez? Orduan, nolabait herri bat, hizkuntza bat, kultura bat moderniak azpian harrapatutako eta txikitutako desegindako komunitate bat nola aurrera ekarri, aurrekoak balio ez digunean, ezta nolabait esentzialismoak albora utziz, dogmatismoak albora utziz, pentsamendu berri bat eraikiz, eta sintesia aipatzen dugun horretan, belaunaldi horrek eta Azurmendik bereziki elkarrizketan jartzen dute euskaldun izatearen, euskaltasunaren edo abertzale izatearen nazioaren pertinentzia, nazio ukatu baten lekutik elkarrizketan marxismoarekin, nazionalismoaren
gaineko teoriekin, botere harremanekin, justizia sozialaren kontzeptuarekin, orduan hor, bueno, nolabait begi garaikidez auzizar bati begiratzeko modu bat eskaini ziguten ez. Berria egunkarian zutabea, idatzi duzu gaurkoan, eta bada horre esaldi bat, Euskararen autua, herri desegin bat berregiteko autua da, ezagite esaldi honekin definitu daiteke Joxe Azurmendiren esentzia? Bueno, Joxe Azurmendi definitzea edo esaldi batera ekartzea oso, ez da ariketa zuzenegia, baina, bueno, horrelako momentuetan tokatzen da zerbait, ez? Osea, Joxe Azurmendik idatzi, pentsatu, aztertu, ikertu duen guztia ikaragarria da, bai. Asko ari gara nazioaz hitz egiten, eta hor, mundu mailako autoridade bada, nazioa, nazionalismoaz hitz egiten, baina beste 1000 gai landu zituen, filosofiari ertxiki lotuak ere badirenak, edo ulertzen ditugunak, moduela agian klasiko eta ez oso onuragarrian, baina, bueno, gizatasunaren gaineko galderak, edo heriotza, edo erlijioa, edo zientziaren eragina, edo, bueno, mitoak, pentsamenduak, bueno, asko ez orduan esaldi bakarrera ekartzea zaila da. Esaldi hori bada bere pentsamenduaren parte bat, eta nolabait hor ikusten dalako aipatzen ditu elementu batzuk, ez? Hautatu beharrarena, eta hautatzea da norbaiten alde jartzearena, injustiziak salatzearena, berregiteko aukera ohartzearena, hau da kontzientzia hartzearena, ez? Nolabait gizaki edo herri mugatu oroar garen einean, baina geure bidea egiteko autokontziente eta arduratsu horren nolabait aukeratzeko beharraz edo aukeraz jabetzea. Ez orduan pentsamendu lehen esan dudana, justu esentzialismoaren kontrako esalde bada, edo dogmatismoaren kontrakoa, egintzara, egiten gara guztiok, bai pertsona bezala, bai euskaldun bezala, bai, ez? Eta orduan egite horretan planteatzen duen galdera da, bueno, eta egite hori zertarako, nola, eta zer lortzeko, zer nahi dugu, nolakoak izan nahi dugu, edo zer eskaini nahi diegu hurrengo belaunaldiei, ez? Balio lezake, naiz murriztailea beti den, ezta. Bai, eta gainera, aipatu dituzun galdera horietan ere akaso erakusle ere bada, berak gizakia nola ikusten zuen, gizabera terminoarekin, honetan ere izatearen bueltako mitoak hautsi zituen? Bai, pixka bat gizaberearen kontzeptua ez da, eta berak, eta konkretuki aipatzen zuen sarri gizaberetxoa ez. Nolabait, haul jaio, osagabe jaio, eta gizaki izateko bere burua egin behar duen sujetu hori ez da, ez, hortik abiatuta, orduan hori bada nolabait esango dugu, sarritan gizatasun, autonomo, burujabe, arrazional, moderniak ekarri digun, ez, gizon, horren irudia deszentratzeko modu bat, ez, esateko, ez, aula gara eta beste guztia, bueno, teatro bada, edo besterik ez bada botere ariketa bat, ez. Eta bai, beti pixka bat bere pentsamendu guztia horren bueltan dabil edo zati bat. Eta gero niretzako interesgarria da pixka bat igual naziora edo Euskal Herria ekarrita, Josek egin duen ariketa ikaragarri bada, bueno, askok edo guztiok transmisio ezakite nola esan, transmisio informalez edo bizipenez sentitu izan dugun hori, ez, esan nahi dute, abertzale gisa edo euskaldun gisa sentitu izan dugun eta bizi izan dugun ukazioa, erasoa, pentsamendu hegemonikoaren esango dugu ukazio etengabea eta horri nola eman dion buelta, ez da? Ez? Azkenen ariketa deskolonial bada, ez? Eta epistemologia berri bat sortzearena, ez? Esatea gure gainean esaten duten guzti hori, bai, bueno, ez da horrela, alde batetik, eta bestetik
ez gara inor baino gehiago, baino gutxiago ere ez. Eta nolabait botere harreman horiek ez, argitaratu ditula eta argitara ekarri ditula eta horregatik diot baita ere badela ez Euskal Herriaren edo herri baten populu baten aldeko defentsa egiten duen pentsalari bat. Momentu batean nun eta gaur egun ere bai, izan eztabaidak errepikatzen die eternamente, nolabait izatea bera ukatzen den, ez? Eta, horren aldeko pentsamendu oso bat eraiki du. Azurmendik ez zuen inork bera jainkoetzerik nahi, diskrezio osoz joan da, baina hori bai, bere lana gelditzen da, ezta? Etorkizunerako emango duen egile izango da, ezta? Nik uste dut bai, ez. Eman beharko duela, uste dut ezagutu egin behar dela, uste dut drama handi xamar badela gure herrian, gure eskoletan, gure, esango orokortu gabe ere, baina eremu publikoan gabiltzanok, berdin dite Davidetan, politikagintzan, mugimendu sozialetan, edo gabiltzanok, herrigintzan gabiltzanok, Jose Azurmendi ez ezagutzea drama badela. Eta uste dute, bere alegina beti izan zela transmisioa, eta gureak ere hori izan behar dela. Eta bere pentsamenduak jarraipena izango duela, alde edo kontra, esan nahi dut, eta badira dagoeneko pentsatzen idazten eta publikatzen ari direnak, ez? Baina uste dute aukera hon badela hau, Joseren, eriotza triste eta dolu garai hau, balio baleza bere pentsamendua zabaltzeko eta eztabaidagai jartzeko eta aberasten joateko. Hauekin gelditzen gera, Lorea Agirre, mila esker gurean izateatik eta besarkada bat. Zuei, mila esker. Aipatuko dugu, baita ere Jose Azurmendiren pentsamendura gerturatzeko saiakeran ere bestelako esan batzuk, Zaloa? Jose Azurmendiren pentsamendura gerturatzeko esan bezala Pegi bere esan batzuei heldu behar diogu. Jarraian beltzak, juduak eta beste euskaldun batzuk lana aurkeztean esandakoak dira hauek. Eta nik Asterix eta Obelixekin hasita esaten dut estatu guztiek mitoak dauzkate eta ez dira beste zer eta Asterix eta Obelix oso politak dira eta divertitzen gaituzte eta guzti hori. Baina azkenean nazionalismo frantsesaren prototipo batzuk dira. Azkenean dira beti irabazi egiten dute beti, biztan da. Frantziak beti irabazi du. Baina beti erasotuak izaten dira, beraiek ez dira hasten gerran, baizik beste norbaitek jartzen ditu gerran, erromatarrak esaten da, baina ulertu behar da alemanak edo ingelesak edo direla, ulertu behar da. Eta beti beraiek irabaziz bukatzen dute, eta hori da galiar arrasaren birtuteak eta doaia. Eta Frantzia hain zuzen galiar arrasaren lurralde bezala, fijatzen bazerate, deportista frantzesek rugbia eta hori, oilar bat erabiltzen dute, ezta? Oilar hori da Frantzia. Mito nazionalak horiek direla aipatzen da. Eta ez dela euskaldunek badauzkagu mito batzuk, baina estatue dauzkate batez ere mito importante. Siempre que te pregunto de cuándo, cómo y dónde. Osvaldo Farresen kantu hau ekarri dugu, Iñaki Soto agurtzeko ni erreferentzia eginez idatzi baitu garako zuzendaria Jose Azurmendiri idatzitako azken agurra. Iñaki Soto, egunon? Egunon. Konta iguzu, erreferentzia honen arrazoia? Kontua da, Arantzasun zeudenean, Josek bazeukan ohitura gitarra jotzeko, eta kontua da, abesti hau abesten zutela, pixka bat, askatasunaren eta pentsamenduaren, filosofiaren himno ezela, ez? Hola deitzen zioten, graziosoa da, zera abesti popular bat, baina pentsatuta, kokatuta, Arantzazuko garai hartan diktaduraren erdian eta monasteri batean, gazte horiek zeuzkaten kezkak, erakusten du hori, ez? Kizaz, amodioaren zea bat, orduan, badauzka polizemia horrekin jokatzen zuten, eta badauka zerbait garaia ere azaltzeko, ez? Oso gazte ziren belaunaldi bat, bizi zuena errepresio, era guztietako errepresio bat,
eta hortik ateratzeko edo nolako edozein modutako ateak bilatzen zituen, eta batzutan zen umorea eta musika, eta gazte garaiko kontuak, eta beste batzutan zen pentsamentua eta pentsamenduaren sakontasuna, eta momentu zail honetan, bera gogoratzen dugun, eta Josetaz, negarri egiteko momentu bat ere bada, baina saiatu gaitezen bera gogoratzen, bera zan bezala, pertsona oso alai bat, pertsona oso interesgarria, buru argi bat, eta laguna handi bat, maisu bat. Xabier Izagak idatzitako obituarioan ere aipatzen da, gaur 8 ale berezi argitaratuko dela asteburu honetan, aurreratu zenezake nolako kontuak topatuko ditugun larun batean? Denetik pixkat, kontua da, Jose Luzaroan egonda gaixo, eta, Jose biziri dago bere anaiari topatu ziotelako kanzer bat, eta kanzer horretaz, minbiziaz hil zenean, esan zioten, hau minbizia oso gogorra da, eta ereratu egiten da, orduan posible da familiarrek ere, beste zenidek ere hori izatea. Eta berak beti kontatzen zuen horrek salbatu zuela, anaiaren heriotzak bera salbatu zuela. Baina urte luzez egon da, gaixotasunarekin peleatzen eta minarekin peleatzen. Eta orduan, eman digu, denbora pentsatzeko hilingo zala. Egia da, bera baino lehen beste guztiak hil egin direla, ez? Bere belaunaldiko kide gehienak, eta horretan pentsatzen, momentu batean esan genuen, tira, denbora hau ere eskaini digu, ez? Pentsatzeko zein den bere ondarea. Eta gaur 8 ale berezi horretan bilduko ditugu, bere ikasle izan garenon edo ikasle, diszipulo, admiradore, pizka denetik. Denetik dago, badaude pertsonak ez dutenak bere bilbidea jarraitu, edo bere filosofian bere pentsamolde berdina dutenak, edo bere tradizioa, edo beste ikuspuntu batzutatik ere, politika hitz egingo dugu, filosofia hitz egingo dugu. Nik uste dut ondare ikaragarri bat uzten digula. Lan kolektibo handi bat egin zuten, belaunaldi osoa, loreak ondo azaldu duen bezala, ez da pertsona baten lana, da belaunaldi baten lana. Hauek pentsamendutik eta besteak borroketatik, eta pentsamendua bere izan da borroka bat. Josek bere buruak kokatzen zuen laguntzaile bezala, edo zale bezala, edo beti esaten zuen bera ezela, lehenengo lerroan egotekoa, baina pentsamenduaren alorrean egonda beti lehenengo lerro horretan, herrigintzan. Pentsalari bezala sistema bat erakutsi du, zeukan ezagutza bat, eta berarekin hil egiten den zerbait orduan. Gaur 8 hau izango da berezia, izango dalako monografikoa, eta hori ez da ohikoa, eta saiatuko garelako bere pentsamenduak eta bere bizitzak zeuzkan erpin horiek guztiak nolabait ere biltzen, eta omenaldi bat egiten. Eman digulako denbora hau ere hori prestatu eta pixka bat zerbait sentitua eta emozionala, baina aldi berean ere ekarpen bat egin nahi duena. Berak onela kokatzen zuen bere burua. Militante bezala, maila batean, edo langile bezala, ez? Herrigintzaren langile bezala. Eta gure lana ere hori bada. Josek defendatzen zuen, guk egiten genuen lana, Garak egiten zuen lana, eta horregatik ere uste dugu merezi duela omenaldia. Badio ongo gera, larun bat honetako ekarpen horri, Iñaki Soto eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik, eta besarkada bat. Besarkada bat. Eta aipatuko dugu Jose Azurmendiren pentsamendura gerturatzeko saiakeran bestelako esan batzuk. Barkamena, kondena, tortura, lana aurkeztean esandakoak dira hauek. Gaur eskatzen denean eta kondenatu behar duzu, kondena morala da, nik gogoratzen ez dakit orain denbora asko ez duela, Patxi Zabaletak eta atentadoren batean kondenatu egin zuen, ez dakit gogoratzen duzuen, batzuei etxitzien gustatu eta beste ere ez, Sansek segituan esan zuen. Hori kondena politiko bat da, nik kondena morala exigitzen dut. Gogoratzen duzu kasu dure. Niretzat da idea, analizi baterako.
Kondena politikoak ez dio balio. Berak, kondena morala. Zeinek eskatzen dio hori politiko batek politiko bat. Baina horrek erakusten du ze situazioetan. Ari garen funtzionatzen. Bueno, gaur esaten dutenean, zuek ez duzu kondenatzen etaren bortxa eta besteak erantzun. Eta zuk ez duzu kondenatzen galen ekibokotuen sartu gara izuzen. Ze kondena da nahi duzuna morala, ala politikoa. Ni politikotik kondena nezake galen bortxa eta ala ere etaren onartu. Zergatik? Nire hipotesi batean, hau bai dela mila buelta ematean, nire hipotesi batean, bortxa ezinbesteko bitarteko bat baldin bada Euskadi askatzeko hori moralki eta politikoki legitimatuta dago. Ekibokatu nindeke, baina justifikatuta dago. Gal ezingo da sekula zenta justifikatu arrazoi simple bategatik. Estatuak eragina baldin bada, eta da, estatuak bere buruari debekatu dion gauza bat dago. Eta beraz, bere burua obligatu du hori ez egiten. Bestearen kasuan ez, beraz, desekilibrio dago. Ez da bai da horretan, eta beraz, baina batez ere dagoena da ekibokoa, kondenaren zentzua zein den morala da, politikoa da, zer beti, nahi badegutez, sartzen zaigu azpitik kondenak morala izan behar duela. Eta hain zuzen, ez dauka zergatik izan, eta batez ere publikoan egiten den kondenak, ez duki inoiz izan behar moral. Ze berriro esfera pribatuan sartzea da. Barkatu, norbaitek publikoan ere egin dezake kondena bat, esan ez, nire kondena morela da. Ok, zure kondena morala da. Baina berea. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 8:00 direla bestelako kontuak ere aipatu beharra ditugu goiz honetan. Izan ere Hamas Washingtonek iragarritako 60 eguneko su-eten aztertzen dabil, Israelen erasoen amaiera jasotzea nahiko luke mugimendu palestinarrak eta Trumpek Israelek su-eten proposamena onartu duela dio, baina erasoek ez dutetenik izan. Hamasek Israelen erasoen etena eta ejertzito sionista lurralde palestinarretik irtetea gehitu nahi du. Gogora dakar erresistentzia palestinarrak gainera, Israelek ez dituela aurrez sinatutako su-eten akordioak. Bete 2023ko azaroan izan zen lehena, astebete iraun zuen, bigarrena urte honetan bertan izan da eta lehen fasea justuan bete zuen. Presioa Hamasengan jarri nahi du Donald Trump, Estatu Batuetako presidenteak. We hope it's going to happen, and we're looking forward to happen sometime next week. We want to get our hostages out. Washingtonen arabera Israelek onartu du mai gainean jarri dioten 60 eguneko su-eten proposamena, baina oraingoz bombekin jarraitzen du Tel Avivek. Zehazki Trump su-etenaz mintzo zen une berean, Israelek beste 153 palestinar hil ditu. Tartean, esangura bereziko hildakoak ere eragin ditu ejertzito sionistak. Gazako ospitale garrantzitsuenetako bateko zuzendaria hildu, haren etxea bombardatuz, emaztea eta seme-alabak ere hil dituzte eta baita eraikin berean bizi ziren bizilagunak ere. Palestinarren aurkako ofentsiba hasi zenetik, Israelek gutxienez 1500 osasun langile hil ditu eta ospitale gehienak txikitu ditu. Eta Palestinarako Nazio Batuen Erakundearen errelatoreak KAF Euskal Enpresa Jerusalemerako egiten dabilen tren proiektua gehitu du genozidioa negozio egiteko baliatzen ari diren enpresen inguruko txostenean. Aste honetan du aurkezteko txostena giza eskubideen batzordean genozidioaren ekonomia bat dagoela salatuko du aste honetan Francesca Albanese errelatore bereziak. Il genocidio non si è fermato perché c'è gente che ne sta approfittando, compagnie che ne stanno approfittando. Nazio Batuen Erakundeak uste du genozidioak jarraitzearen arrazoietako batzuk honen kontura egiten ari diren negozioa dela. Mundu osoko multinazionalak jarri ditu jo puntuan, Albanesek bere txostenean eta horien artean agertzen da KAF. BDZ eta mugimenduak hainbatetan salatu du tren enpresa honek Israelekin dauzkan negozioak Jerusalemerako tren arin baten proiektua da horren erakusgarri nagusi. Albanesek bere txostenean jaso du kolonia sionistak ezarri eta edatzeko baliabide bat dela tren proiektu hau. Eta aipatuko dugu ere, beste protesta berri bat egin duela BDZ eta mugimenduak Bilbon euskal industriari genozidiorekin harremanik ez izate eskatzeko. Arriaga parean egindako protestan siden horri azalpen gehiago eskatu dizkiote. Enpresa honek iragarri zuen Israeli altzairua saltzeari utziko ziola, BDZ eta mugimenduak IMI Systems enpresa israeldarrari bidaltzekoa zuen altzairua
non dagoen azaltzeko eskatu dio. Gainera Nazio Batuen erakundearen azken txostenean seinalatua ageri den Kafi eta Metro Bilbaori ere erregimen sionistarekin duten harreman komertzial oro bertan bera uzteko eskatu diete. Eta dozenaka lagun elkartu dira Donostian Andres Calamarok eman duen kontzertuaren harira, artista argentinarrak erregimen sionistarekin izan duen gertutasuna salatzeko. Donostia Palestina ekimenak salatu du ezaguna dela artistak eskuin muturrarekiko duen gertutasuna eta orain estatu genozida baten konplize bilakatu dela zioten. Aldarri horrekin elkartu dira, asteazken honetan kursalparean ertzaintzak inguratu ditu eta protestan zirenek poliziaren indarkeria salatu dute. 2 pertsona identifikatu ditu ertzaintzak. Informazioaren aria, naiz irratian. Eta Monbar hoteleko atentatuaren 40. urteurrenaren karietara egia aldarrikatu, memoria landu eta Galen gerra zikinaren biktimak aitortzeko egitaraua prestatu du 40 urte zorituz herritarrekimenak. Gatazkak eragindako ondoriak konpontzeko bidean ekarpena egitea dute helburu. Une horiek betiko markatu gaituzte eta gertakizun haiek ezin ditugu ahantzi. Egitate izigarri eta odoltsu horietako bat da Monbar hotelean gertatu zena, zeinetan 4 iheslari erail zituen Galek. Baiona txipiko Patxa plazan egin dute dozenak herritarrek agerraldia, Popo, Josian eta Jon militanteen oroimena bizirik mantentzen dituen muralaren aurrean, egia, memoria eta aitortza irakur ziteken. Galek Ipar Euskal Herrian egindako atentatu eta hildakoen lekuko izandako militante eta auzokidek zeuden, ekimen honen bitartez 1985 irailaren 25ean Galek Monbar hotelean 4 euskal iheslari erail zituen atentatu ez ezik, 1983tik 87 Ipar Euskal Herrian jazotako gerra zikinaren ondoriak oroitu eta salatu nahi dituztere. Orotara, 27 pertsona hil zituen Galek, horixe bera azaldu du Intza Arrietak, aurra zela lehen pertsona bizi izan zituen garai hauek. Ekimenaren bultzatzaileek oroitarazi dute Espainiar Estatuak legez kanpo antolatu zuela Galen jarduera eta hainbat auzitegietan egiaztatu dela hau, baina oraindik ez dela egia oso ezagutarazi. Frantses Estatuak izandako rola ere ezagutzea aldarrikatu dute. Memoria historikoa lantzearen garrantzia nabarmendu dute 40 urte zorituz ekimenaren sustatzaileek, bereziki belaunaldi gazteenen artean aitortzaren arloan Hego Euskal Herrian hainbat urrats eman badirare salatu dute oraindik ere Galen biktimek aitortza instituzionali gabe jarraitzen dutela eta hori ulertezin eta onartezina dela. Bide hori ekiteko hain zuzen, irailaren 25erako ekimen nagusiak antolatu dituzte. Lehenbiziko hitzordua irailaren 19ean izango da, Baionako Biltxoko elkartean egingo duten mintzaldi batean. Urteurren egunean berriz, 2 ekitalde izango dira. Lehenbizi, memoriaren ibilaldia 5 abiatuko da Arredua plazatik, Dominika Dagerre eta Jakes Bortairuk Galen atentatuen ibilbidea azalduko dute, garaiko argazkiekin lagunduta, eta ondotik 7 Hotel Monbar izandakoan ekitaldi nagusia egingo da. Eta beste oroimen ekitaldi bat ere, uztailak 8 honetan burutuko dena, Frankoren heriotzaren menderdia horitarazteko Espainiako gobernuaren 50 urte askatasunetik kanpainaren aurrean Sanferminak 78 gogoan elkarteak eta Peñen Federazioak Germán Rodríguezen heriotzaren urteurrenean trantsizio deiturikoaren krimenen zigorgabetasunarekin nahikoa dela aldarrikatuko dute. Sanferminak 78 gogoan elkarteak eta Peñen Federazioak egin dute deialdia. Josu Txuka, Sanferminak 78 gogoan elkarteko kidea. 57 urte iragan dira eraso polizial izugarri hartatik. Erasoak 2 pertsona hilik, Germán Iruñan eta Joseba Barandiaran Donostian. Balaz 11 zauritu eta pilotaz, kepotez, kolpez, ehunka zauritu eragin zitun. Eta bestak bertan bera ustea ekarrizun. Espainiako gobernuak gogoratu nahi duenaren kontrara 78ko Sanferminak eta 76ko Gasteizko Sarraskiak beste errealitate bat jartzen dute mahai gainean deitzaileen esanetan. 1978ko uztailaren 8ko gertairek, bai eta Gasteizko 1976ko martxoaren 3koek ere, erabat bertzelako errealitatea erakusten dute. Eta realitatea da impunitate osoa izan dela diktadurak gauzatutako krimenengatik eta transizio deitutakoan zehar ere izandako krimenengatik.
Germanen oroimena eta zigorgabetasunaren aurkako borroka agerian uzteko eta borroka horiei guztiei babesa emateko herritarrak elkarretaratzera deitu dituzte urtero bezala uztailaren 8an, ordu batetan Iruindar Gaztearen omenezko hilarriaren parean. Informazioaren aria, naiz irratian. Eta goizeko 9:00 gutxitara heldu aurretik esango dugu ere, Nafarroko bertsolari txapelketako finala Nafarroa arenan jokatuko da. Lehiaketa urriaren 4an, Aurizen hasieran eta azaroaren 29 arte iraungo du. 30 bertsolarik eman dute izena urtengo txapelketan eta behin sailkapen saioak igarota 24 geratuko dira Auritzen hasiko den ibilbideari ekiteko. Lehen fasean 4 saio izango dira urriaren 4an Auritzen, urriaren 11an Mutiloan, urriaren 18an Iruritan eta urriaren 26an Los Arcosen. Azken herri horretan lehen aldiz izango da txapelketa saioa. Binegok gaindituko ote duen Pogačar. Ebenepul izango alden euren pareko aurten. Van der Poel eta Van Aerten arteko ikuskizunik izango ote dugun. Jon Izagirre eta Alex Aranburu ordezkaritza euskaldun txikia, baina maila handikoa Kofidi taldean. Erlojupeko kilometro gutxi ote diren, lehen astean oilarrak mugituko ote zaizkigun. Gizonezkoen Frantziako turra badator eta guk galdera asko ditugu elkarri egiteko. Uztailaren 5etik aurrera arratsaldero. Turra nagusi hemen, naiz irratian. Informazioaren aria. Informazioaren aria, naiz irratian.
gaurko eguna besteen berdina izango da mundu aldatzeko gogorik gabe. Monotonia utxonetan gaude murgilduta bizi irauten saiatzen. Goizeko 9:00 gutxi pasa dira, eta aipatuko dugu heldu zaigula analisi mailari ateak zabaltzeko momentua. Gaurkoa denboraldiko azken aurreko izango da. Horretarako gurekin daude Martxelo Diaz eta Alaia Sierra, Naiz eta Gerako kazetariak. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon, osongi. Egunon, osondo. Aipatuko dugu udagiroan kolpez murgildu garela, bero saparekin, ez dakit, idatzi beharreko kontuetan nabaritu duzu aipagaiak aldatzen doazela udaren hasieraren eraginez? Bueno, ni uste ere, ja, jende asko oporretara begira dagola, eta behar bada, aktualitateren ritmoa pixkat ere baretu dala, ez? Ditugu mai gainean gai interesgarri asko, eta guandikan zer esan handi emango dutenak, baina ni uste bai gaudela pixka bat udako modu horretan. Aipatuko dugu, besteak beste albistea izan dela, Monbar hoteleko atentatuaren 40. urteurrenaren karietara egia aldarrikatu memoria landu eta Galen gerra zikinaren biktimak aitortzeko egitaraua prestatu duela 40 urtez oroituz herritarrekimenak. Une horiek betiko markatu gaituzte eta gertakizun haiek ezin ditugu ahantzi. Egitate izigarri eta odoltsu horietako bat da Monbar hotelean gertatu zena, zeinetan 4 iheslari erail zituen Galek. Ekimen honen bidez 1985ko irailaren 25ean Galek Monbar hotelean 4 euskal iheslari erail zituen atentatu ez ezik 1983tik 87ra Ipar Euskal Herrian jazotako gerra zikinaren ondorioak oroitu eta salatu nahi dituzte ere. Orotara 27 pertsona hil zituen Galek, horrela azaldu du Intza Arrietak aurra zela lehen pertsonan bizi izan zituela garaiaiek. Ekimenaren bultzatzaileek gogorazi dute Espainiar estatuak legez kanpo antolatu zuela Galen jarduera eta hainbat auzitegitan egiaztatu dela hori, baina oraindik ez dela egia osoa ezagutarazi. Frantses estatuak izandako rola ezagutzea ere behar dela aldarrikatu dute. Gehiago jakiteko gurekin da, Intza Arrieta 40 urtez oroituz ekimeneko kidea, egunon? Egunon. Berriki esan duzu, zure bizitzako garai gogorrenak, Galen garaiak izan zirela, ze oroitzapen daukazu Monbar hotelaren aurkako atentatuaz? Atzo aipatu genuen bezala, nire oroitzapena da gau hartan hil zituzten 4 iheslari haiekin ginela, eta ez banaiz oker futbol partido bat zegoen, eta guk biharamunean ikastolara joan behar genuen, eta beraz etxeruntz gindoa zen, eta haiek azken pote bat hartuko zutela Monbarren, eta ama anaia eta biok etxerutz joan ginen, eta etxera iristerakoan dei bat jaso genuen, sanez atentatu bat izan zela Monbarren, eta hil zituztela. Eta orduan segidan berriz atera ginen, handik hurbil bizi bai ginen, eta iritsi ginenean, nik dudan oroitzapena da ambulantziak eta iritsi berriak zirela, eta hori 4 zirela lurrean zerraldo, nera ama erizaina da, beraz hasi zen ere pixka bat laguntzen han besteekin zerbait ea egin zitekeen, baina hori dakigun bezala 4 hil zituzten. Igaro dira, 40 urte eta orainmena aldarrikatuko da. Nolako ekimenak aurreikusi dituzu irail honetarako? Irailean egingo duguna da, lehenik beraz eztabaida bat antolatu nahi genuke, edo hitzaldi bat, pixka bat garaiaiek gogoratzeko, eta egoera 40 urtez zertan den oroitarazteko, eta gero egunean berean, irailaren 25ean beteko baitira 40 urte, egingo dena da Baiona txikiaren bisita gisako bat, Dominika Dager eta Jakes Bortairuk egingo dutena. Ez da lehen aldia izango, jadanik egin izan dute, haiek garaiura ere oso hurbiletik bizi izan baitute, eta beraz Baiona txikiaren beste
bisita mota bat edo eskaintzen dute beste ikuspegi batetik eta ez herriko etxeak eskaintzen duen ikuspegitik. Eta beraz, holako bisita bat egingo da eta gero ondotik Monbar hotela zenaren aitzinean eginen zaio omenalditxo bat. Jakina da, Galde Espainiar estatuak sustatu zuela eta estatu frantsesak zerrikusia izan zuela. Estatu terrorismoa txukun landuko balitz zalantzan gedituko lirateke bi estatu hauen oinarriak? Hori, segur da, badakigu ez, nik beti entzun izan dut eta ikusi dut ere nire begiekin zeren ez da izan atentatu bakarra ikusi dudana eta ikusi izan dut nola adibidez galeko mertzenarioek ihes egiten zuten Baiona batean, Baiona txiki batean eta ez zituzten atxilotzen eta atxilotu dituztenean izan da jendea segika joan zaielako atzetik eta nahi dut esan gaur egun eta duela 40 urte ere estatuek zituzten polizia indarren eraginez nahi baldin bazen atxilotzea oso erresa zuten eta gero ere ikusi da eta batez ere orain atera berri den dokumentalean Galen inguruko dokumentalean Silviga jatena hor ere ikusten da oso ongi frantses gobernuak garai hartan bazekiela zer gertatzen ari zen eta horregatik iduritzen zaigu importantea dela hori ez dela antzi behar eta hemen izan direla erailketa horiek eta hori hola gertatu dela. Euskal Autonomi Erkidegoan Gogora Memoria Institutuak erakusketa antolatuko zuela iragarri zuen. Ez dakit, jakin nahi dugu zer espero duzuen ekimen honetaz eta akaso ere zuen ekimen aurkeztu berri da, baina ea deirik edo gonote dan. Guk nahi duguna da, edo eskatzen duguna da, aipatu duzuen bezala hastapenean, errekonozimendu bat, aitortza bat, gertatu zenaz badakigu orain ez dela iraultza bat egingo horren inguruan, baina bederen gertatu zela onartua izatea. Nahi genukena da hemen Ipar Euskal Herrian ere eragile politiko eta beste gisako eragileek ere haien gain hartzea egia hori argitaratzea eta besteak beste gure asmoa da Ipar Euskal Herriko 3 parlamentariek Silvigaraten filma Pariseko legebiltzarrean beste legebiltzarkidei erakustea eta hortik aurrera posible balitz zergatik ez lantalde bat sortzea ikerketa bat abiarazteko. Hori litzateke lehen urrats bat. Eta baita ere, jakin nahi dugu, zu kazetaria zara, esango zenuke behar bezala kontatu izan dela, galtzer izan zen? Nik gauza da, dependitzen duzu ikuspegitik, nire ustez ez zeren gainera nik erraiten dudana da, nik garaian 12 urte nituen eta politikaz ez dekien gauza handirik eta beraz nik dakidana da nire begiekin ikusi dudana eta hori ez da kontatu nik ikusi dudan bezala eta nire adinekoek ikusi genuen bezala uste dut hala ere kazetari bezala askok saiatu dutela lan bat egiten ahal bezain informazio zehatza ematen eta ikerketa batzuk eta ere egon dira baina uste dut oraindik badela asko esateko eta egiteko eta besteak beste guri dagokigula garaian bizi izan genuenak senideak hortik hasiz eta gero inguruan unkituak sentitzen diren jende guztiak bakoitzak baduela bere hitza gai honen inguruan ere erraiteko. Intzarri eta guzti hauekin galditzen gara. Eskerrik asko gurean izategatik. Mil esker zuei. Azkeneko honetatik abiatuko gara, esango dugu, ezakite egin alda, Galen kontakizun egokirik, generazio ezberdinetakoa gara, ezakite Araia zurekin hasiko gara. Bai, nik nabarmenduko nukena da, hori 40 urte pasa direla, eta ez dakigula argi nolako izan zen gertatu zena, ez da aitorpenik egon Estatu Espainolaren partetik, eta beraz, errelatoaren parte bat, falta zaigu, beraz. Kontakizun guztia eta argia ez daukagula. Martxelo? Bai, nizet, 40 urte pasatu direla, baina, gertatutakoak nizet gaurkotasun handia daukala edo egungo politika gintzan edo egungo gizartean eragina oraindik izaten baduela, ez? Aipatu dute
Intzak aipatu du estatu frantsesaren erantzunkizuna, baina nik ez dut uste ere, nabarmenduko nuke ere, estatu espainolaren erantzunkizuna, ez? Eta hor ikusi izan genuen, ministro bat espetxera eraman zutela horrelako gertakariengatik edo galen izandako paperarengatik, eta gaur egun ministro horrek, PSOE-ren ildoa nondik norakoa izan behar duen, esaten duen edo saiatzen den manifestu bat sinatu duela, ez? Eta gehiago, X jauna balizko X jauna, Felipe González gobernuzioneko presidente hoia, joandikan hor daukagu, eta, PSOE-ren eta Estatu Espainolaren norabidea nolakoa izan behar den, argi eta garbi markatzen du edo markatzen saiatzen da, ez? Espainolismo kasposoaren hildotik, ez? Beraz, badirudi hori, ez? 40 urte pasatutako gauza bat, duela 40 urte pasatutako gauza bat dala, baina, horrek bere garaian izugarrizko eragina izan zuen Euskal Herriaren gizartean, eta ni ustez gaur egun ere badirudi batzutan aintzinako kontuak direla edo iraganeko kontuak direla, baina ni ustez oraindikan ere eragina dutela edo egun dugun Euskal Herria inaundi batean duela 40 urte pasatutako gertakarien tan oinarritzen dela. Hor baita ere, aipatzen genuen eta intzari galdetzen genion, jakina dela, Gale Espainiar estatuak sustatu zuela eta estatu frantsesak zer ikusia izan zuela, ez dakit, estatu terrorismoa txukun landuko balitz ere, jakineko genuke ea zuen ikuspuntutik ea bi estatu hauen oinarriak kolokan geldituko lirateken edo? Ni ustez, zoritxarrez, ezetz. Ni ustez, estatu espainolaren biztanleen gehiengo batentzako eta estatu espainolaren estrukturentzako inaundi batean gal bezalako jarduera bat begi honez ikusten da. Azken finean, etaren jardueraren kontra egiteko tresna bezala erabili zela nabarmentzen dute, eta esan bezala ni uste egin beharreko zerbait bezala aurkezten dute, ez? Zentzu horretan ni uste batzutan ere horrelako inkestak edo horrelako galdeketak egin izan direnean ateratzen den daturik beldurgarriena hori egin beharra zegola, baina gaizki egin zala, ez? Txapuza bat izan zala, ustelkeria ere hor sartu zala, dirutza sartu zutela eta batzuk horretaz aprobetxatu zirela. Azken finean, korrupzio afera bat bezala ikusten dute inaundi batean, estatu terrorismo bezala baino. Eta ni uste hori inaundi batean esan bezala estatu espainolaren biztanleriaren eta estrukturetan barneratutako zerbait dala, eta orain ez dakit, esan bezala Felipe González galeko ekisa izango balitz, hori frogatuta geratuko balitz, nik ez dut uste, bere kalterako izango zanik, eta inaundi batean, estatu espainoleko sektore jakin batzuk ere, ni uste txalotuko zutela. Ez dakit, kaso frogatua dituko balitz, agian orain memoria demokratikoaren legearekin ondorioak izango lituzke, ez dakit? Hori da bote protoan okorritu zaidana? Baina horrelako, nuzet ez dakit, estatu espainolaren justizian ere konfiantza gehiagi izatean, nuzet, ez dakit, behar bada eskorregia naiz, baina nuzet, ez dakit, Frankok ere izan zuen, lotuta eta oso lotuta utzi zuela sistema transizio batera bideratzeko, eta nuzet, gauza hauetan ere, azkenean, estatu sakonean horrelako gauza, nuzet, hori mugitzeko, behar bada, oker naiz eta ezusteko bat hartuko nuke, baina nuzet, estaturentzako nizet hau guztia amortizazuta dagoela inaundi batean. Alaia? Bai, nik esango nuke, hori ez dukela eragin handirik izango Espainiar estatuarengan, izan ere, hori aipatu dugu, ez? Jakina da estatuak, asustatu zuela gal, eta beraz ez duke izango harrigarria inorentzat, ez? Beraz, badakigun zerbait da. Orduan, aitortuko balitz edo zentzu horretan zerbait gertatuko balitz, nire ustez, jendeak gainera
justifikatzeko modu bat aurkituko luke, 40 urte pasa dira, eta beste modu batean ikusiko lukete, baina ez duke eragin negatiborik izango horregatik zehazki, badakigulako nolako izan zen, eta badakigulako aitortu gabe dagoen hori horrela izan zela, ez? 2 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izan daitezen. Informazioaren aria, naiz irratian. Uda honetan ere, zure goiza preskatzera gatoz. Mapak behintzatzuek aldatzen dituzue. Hori bai, mandotxo bat daukagu, garai batean ez, baina gero lortu genuen mandotxo bat, joateko aldatzen. Bai, azkenean zure ritmora egiten duzu, ez ara egon behar hor pendiente eta. Iratzen badago iturri berezi bat, nahiko ezaguna dela, zer botatzen du? Oker espaneo, ardoa. Eta probatu duzu? Aurten ez dugu probatu, baina ez da oso komenigarria izaten, Ara. Nik esan dut, Letizia Pradales adibidez. Letizia Pradales esan du, ondo entzun dut. Zara, eman olen aizpa edo. Bueno, aurten izan da, pixkat paliza, goizeko 7 lehenago egiten genuen beranduago, ez daki programazio arduradunari egur pixka bat, Astelehenetik aurrera naiz irratian. Kosta ala kosta. Fresko. Jarraitu naiz irratia, sare sozialetan. Hartu zure mugikorra, tableta edo ordenagailua eta bilagaitzazu orain Twitter, Facebook zein podcast plataformetan. Musika saioak, pilulak, magazinak eta askoz ere gehiago topatuko dituzu gure podcasten artean. Eman atsegite Facebookeko horriari eta jarraitu Twitterren. Naiz irratia, sare sozialetan. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 dira, ongi etorri naiz irratira entzule. Iruñeko eta Iruñerriko garraio zerbitzu publikoa bilabesak kudeatzen duen Moventis TCC-ko enpresa batzordearentzat gehiegizkoak dira greba egunetan konpainian ezarritako gutxieneko zerbitzuak, eta hori salatzeko manifestazioa deitu dute helduden uztailaren 5erako. Zaloa Badila, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, enpresak mahai gainean jarritako azken proposamena nahikoa etzela iritzita langilek bozketan erabaki zuten greba mugagabea abiatzea. Lan uztearen lehen egunak izandako jarraipen zabala nabarmendu dute asteazken honetan sindikatuek. Orain 2 urte balio gabe gelditu zen hitzarmena eguneratzea aldarrikatzen dute beharginek. Besteak beste, urteko lanaldia murriztea, soldatak KPI-aren arabera eguneratzea, galdutako erosalmena berreskuratzea edota jai egunetako eta gaueko plusak handitzea eskatzen dute. Bigarren greba egun honen hasieran enpresak oharra kaleratu du piketeen ondorioz zerbitzuetan atzerapenak daudela jakinaraziz. Moventis TCC-ren arabera ezarritako zerbitzu minimoak betetzen ari dira erabiltzaileen mugikortasuna bermatzeko. San Fermin jaietako txupinazorako egun batzuk bakarrik falta direla negoziazioa ez atzera ez aurrera dago, eta Iruñerriko mankomunitateak iragarri du bitartekari bat izendatuko duela gatazka bideratzeko. Eta horiek ala, aipatuko ditugu egun honen nondik norakoak baita ere. Oinatzaizburu, egunon? Egunon Pelle eta entzule guztiak, Nafarroan koldo kasuaren ikerketa batzordea osatuko dute, eta ikusiko da han UPNek ala Euskal Herria Bilduk lortzen duen parlamentuko batzorde horren presidentetza. Arnaldo Otegi bestalde goizeko 11etan agerraldi egingo du aktualitate politikoaz bere ikuspuntua emanik. Emakunde antolatuta aldiz, emakumea politika egintzan seminarioa izango da gaurko honetan. Eta gazte euskaltzaleon sareak eta Euskal Herrian euskarazek Tinder EHR izeneko proiektu aurkeztuko dute Hendaian, ikusiko du zer ematen duen honek. Ospitaletako beroa dela eta sindikatu berriz Etxabarren elkartuko dira protesta egiteko, eta Donostian berriz San Bartolomen Merkatal Zentroaren proiektua atzera bota ondoren bertako udalak orain dagoen inpase egoeraz agerraldi egingo du Podemos Donostiak. San Ferminetan eraso matxistak ekiditeko kanpainaren argazkia ere izango da prentsarekin. Goizeko 11etan aldiz, Tafalla aldean Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak garaturiko proiektu pilotuaren emaitza jakinarazteko agerraldi egingo du LAB sindikatuak. Amaitzeko esan, Dolores Redondoren lorik egiten ez duenak eleberriren aurkezpena izango dela, edota klasikoak eta modernoak BBVako bildumako maixulanak gaurkoan San Nikolas Jauregian Bilbon. Hauek nabarmentzakoak. Eskerrik asko Oinatz.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez badago nabarmentzeko jazoerarik, Salva? Lasai ditugu errepideak begi. Eguraldiari dagokienez esango dugu, Euskal Herria lainotxu dakagula gaurko honetan ere, baina hori bai, temperaturek zertxo bait gora egin dezakete eguna aurrera ginala, ezetasun ere nagusi izango da gaurkoan eta une honetan, hiriburuetan nabarmenduko dugu, esaterako Gasteizan 17 gradu dauzkagula, 20 gradu Iruña eta Donibane Garazin, 21 gradu Donostia Bilbo eta Maulen, eta Baionan berriz, 22 gradu eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak. Giro argiagoa eta zertxoa eta beroagoa izango dugu ostegun honetan. Goizean Kantauriar isurialdean hodei baxu batzuk agertuko dira, baina goizak aurrera ginala pixkanaka gutxitzen joango dira eta eguerdi alderako zerua nahiko garbi geratuko da. Lurraldearen ego isurialdean aldiz goizean goizetik eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean giro eguzkitsu hori lurralde osoan nagusituko zaigu, baina azken orduetan barnealdean bero-hodeiak garatuko dira, bereziki Araba hegoaldetik barna eta Nafarroa hegoaldetik barna, eta ez da baztertu behar Ilunabar edo Gaualdera ekaitzen bat jotzea bereziki lurraldearen hegoaldean. Haizeak iparraldetik joko du, arratsaldean bolada gogorrak utziko ditu berriz ere lurraldearen ego isurialdean. Temperatura minimoek bera egingo dute, 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz gora egingo dute eta gorakada hau handixeago izango da lurraldearen ego isurialdean. Kantauriar isurialdean 23 eta 27 gradu bitartean errendituko dira maximoak eta ego isurialdean 28 eta 36 gradu bitartean. Temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira. Altuenak aldiz, Nafarroa hegoaldean. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen. Euskotrenek jakinarazten du. Uda dator, gozatu Euskotrenekin. Ordutegi berria, hondartzara edo jaietara hurbiltzeko errefortzuekin. Informa zaitez nobedade guztiez, webgunean edo gure aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Ura honetan ere, zure goiza freskatzera gator. Horretara ostera be. Zuen ondo pasatzen ari zara kontakizun egiten, Bai. Oso ondo bai, Alen. Sardinak ordainduta, bueno, de balde. Korrika. Hor, badaude olako baditugu. Toko eta guapo bat. Zu bai jakin. Zerbait badakin. Sokorrista guapo asko daude ezta. Niko ez da bai, Bukaerak ezin jutez, printzipia bai. Inoiz ez jakiten bukatzen, no? Baina, digeimun badela, kontratatzen da... Zeuze, egi bakarrik txisteako. Astelenetik aurrera naiz irratian. Kosta ala kosta. Fresko, fresko. Binegok gaindituko ote duen Pogačar. Ebenepul izango alden euren pareko aurten. Van der Poel eta Banaerten arteko ikuskizunik izango ote dugun. Jon Izagirre eta Alex Aranburu ordezkaritza euskaldun txikia, baina maila handikoa Kofidi taldean. Erlojupeko kilometro gutxi ote diren, lehen astean oilarrak mugituko ote zaizkigun. Gizonezkoen Frantziako turra badator eta guk galdera asko ditugu elkarri egiteko. Uztailaren 5etik aurrera arratsaldero. Turra nagusi hemen, naiz irratian. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena
bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Bizitza ez da niuetako aixa, bakotxa bere aletik aitzina dua, halbezala bizitza ez da niuetako aixa, bakotxa bere aletik aitzina dua. Bizitza ez da niuetako aixa, bakotxa bere aletik aitzina dua, halbezala bizitza ez da niuetako aixa, bakotxa bere aletik aitzina dua. Goizeko 9:08 nabarmendu dugu, Iruñako eta Iruñarriko garraio zerbitzu publikoa Bilabesa kudeatzen duen Moventis TCC-ko enpresa batzordearentzat gehiegizkoak direla, enpresa egunetan konpainiak ezarritako gutxieneko zerbitzuak eta hori salatzeko manifestazio ere deitu dute, eta aipatzen da, bereziki ere greba mugagabe honek ere bere ondorioak izan ditzakela San Ferminetan, hemen analisi maila ere ekarriko dugu, aipagai hau, Martxelo, zu iruindarra zarela ez dakit, albiste honek ere gizartean nolako arrasta utzi du? Egia da garraio publikoa San Ferminetan ezinbestekoa dela, ez? Jende moklo bat auzetatik etortzen da erdigunera edo beste Iruñerriko beste herri batzuetatik eta horrelako egunetan izugarrizko lana egiten dute autobus gidariek, ez? Eta batzutan ere, lan nekeza dela eta jendea kontatu behar dutela ere, aipatu beharra dagoela. Afera honetan, ni uste nabarmentzekoa dela ere, ez dela gauza berria. Greba hau ez datorrela orain bapatean, baizik eta langileek hilabeteak daramatzatela beraien eskubideen aldeko protestak egiten eta grebak eta lanuzteak egiten, ez? Beraz, orain arte afera ez da konpondu, nizet ere enpresak ere horretan ere negoziaziorako asmo handirik ez duela erakutsi, eta iritsi gara egun batera, uztailaren 3an, San Ferminen bezperan, Iruñean beti azte hau pixkat eromena izaten da, prestakuntzak direla eta jendearen urduritasuna ere prestak hasiko direla eta horretan ere kokatu behar dugu greba deialdi hau. Orain arte nik uste ere behar bada mankomunitateak ere enpresa eta langileen arteko arazo bat bezala ere ikusi duela arazoa, orain ikusten duela greba bat izatea San Ferminetan izan daitekeela gauza serioa. Beraz orain bitartekaritza lanak jarri dituzte mahai gainean eta baina azken finean uzet ere greba honetara heltzea azken finean azken hilabeteotan o azken asteotan egin ez den lan bat, egin ez den negoziazio baten ondorioa dela. Alaia zuri ez dizut San Ferminetan eragina izan dezaken greba honetaz galdetuko, baina bai Gasteizko lorezainen grebaz, honi buruz hitz egiten ibili gara azken aldi honetan, baina negiari zor, azken aste honetan asko ez dugu jakin, edo berritasunik ez dugu izan. Badago berritasunen bat? Negoziazioak ez dute horrera egiten eta okerez banago egingo dituzte, beteko dituzte egun greban, gutxieneko zerbitzuak eskatu zizkieten, bete dituzte, baina hala ere nabaria da izan duen eragina eta Gasteizko hirian lorezainen greba honek batez ere udan eta udaberritik datorrenez, udaberrian eta udan izan duen eragina eta horrek baita ere lagundu du jendeak jakiteko edo nabaritzeko greba bat bazegoela eta langileen aldarrikapenak akaso gehiago ezagutzeko, baina ez dakit negoziazioek ez dute aurrera egiten eta zerbitzu minimo horiek eskatu gazituzten ere argudiatu zuten arriskua zegoela trafikoarentzat
jendearentzat ere bai, baina azpikontratatutako enpresa bat da Enbiser, eta udaletxetik ere bai, errekurtsoak badituzte zerbitzu minimo horiek eskatzen duten lan hori egiteko, beraz, ez dakite nola egingo duen aurrera afera honek, baina baliteke uda osoan zehar jarraitzea. Adi egon beharko dugu, gertatzen denaz, eta aurrera egin beharra dugu, goizeko 9 eta 4 dira iaia, eta esango dugu, amaituz doala, edo apalduz doala ikasturte politikoa, legebiltzarrak 3 hilabeteko etena izango du, eta kontrakoa gertatzen ez bada, Euskal Exekutiboak, oposizioko alderdiekin izango den harremana, idatzizko komunikazioan oinarrituko da, baina baita ere, esango dugu, Imanol Pradales lehendakariaren agintaldiak urtea bete zuela, iraganden ekainak 22an, ikasturte politikoa hitz egiteko eta gaurkotasun politikoa eraipatzeko gurekin da, Maria Ubarretxena, gobernantza, administrazio digitala eta autogobernua saileko sailburu eta gobernu bozenamalea. Egunon, sailburu Andrea. Egunon, plazera zuekin gaur goizaren egotea. Igaro da, exekutibo berriaren lehenbiziko urtea. Nolako balantzea egiten duzue? Igaro da eta egia esaten baldin badizut, niri ziztu bizian pasatu zait. Lehendakariak berak esaten du akzioen gobernu bat garela, exigentziaz jardun behar dugula, autoexigentiak izan behar garela, eta hala jarduten saiatu gara, helburu guztiak, ni neu ere bai, eta horregatik, pentsatzen hasten naizenean dagoeneko urtebete egin dugula, niri behintzat ziztu bizian pasatu zait, oso azkar, oso exigentea izan da, lan asko egin dugu, baina baita ere ustet orain diokan oso motibatuta eta oso ilusionatuta jarraitzen dugula. Horre, astearteko prentxaurrekoetan eta ikusten dugu atzekaldean ere, edo berriki, erabiltzen leloetako bat ere badela, Euskadi berria, zeintzuk dira berritasun hauek? Nik esango nuke, eta lehendakariak berak ere errepikatzen du, seguruenik danean ez degula asmatu, baina behintzat akzioen gobernu bat izan garela, eta batez ere elkarrizketarako saiakera, akordioak lortzearen saiakera, irekiak egotearena, entzute aktiboa praktikan jartzearena, hori izan dela gobernu honen identitatea. Eragile askorekin bildu da lehendakaria, ekonomiko, sozial, politiko mota guztietakoa, eta guk beti esaten dugu positibotasunez, heldu behar diegula erronkei, eta gobernuak bakarrik ezin diegula Euskadik dituen erronkei bakarrik aurre egin, eta horretarako kolaborazioa eta akordioak behar ditugula, eta nik esango nuke lehen urte hontako ikurra hori izan dela, eta hori izango dela baita ere aurrerantzean eramango den politika edo dinamika. Gaurkotasun politikoari dagokionez, Koldo Auziak eta Santos Zerdanen espetxeratzeak ikasturtearen amaiera hartu du, zehazki exekutiboak ere 5 esleipen egin zizkion akziona enpresari, auzi honetan asko hitz egiten dautetxien arduraz, baina zer egin beharko litzateke hor ustelkari auzi hauetan lotura duten enpresekin? Lehenengo esatea, gu oso kezkatuta gaudela, oso arduratuta gertatu den guztiarekin, batez ere honek ez duelako batean laguntzen herri baten kalitate demokratikoan sakontzen. Izan ere, herritarren begietara badirudi politikariak denok berdina garela, eta denok ez gara berdin, baina horrelako kasuek irudi hori zabaltzen dute. Eta irudi hori zabaltzen denean, desafekzio politikoa zabaldu egiten da, eta herritarrek galdu egiten dute beraien instituzioetan izan beharreko konfidantza, eta horregatik gu horrekin oso arduratuta gaude, izan ere demokrazian sinisten dugu, uste dugu herri batek aurrera egiteko demokrazia ezinbestekoa dela, eta horrelako kasuek, nolabait bidea zabaltzen dietelako autoritarismoei eta beste nolabaiteko populismoari, eta horrekin oso kezkatuta gaude. Hori esan da, lehendakariak berak ere esan zuen, gardentasunez jokatzea ezinbestekoa da, esplikazio guztiak ematea, eta horregatik guk behintzat Jaurlaritzan, naiz eta Jaurlaritzako lizitazioak ez diren txosten horietan ageri, 10 urteko bueltan egin diren esleipenak berrikusi egin nahi ditugula, ikusteko dena modu egokian egon dela. 10 urtetako espediente guztiak berrikustea lan handia da. Momentu honetan gure ogasun saila egiten ari da lan hori, eta esan bezala legebiltzarrak egiten dizkigun informazio eskakizun guztiei erantzungo diegu, gardentasun osoz. Horrelako kasuen aurrean beti jokatu behar da. Gardentasun osoz eta ahalik eta esplikazio gehienak emanez.
Hain zuzen, gardentasun legea ere jorratzen ari zarete zuen sailan. Zakit, alako ustelkeria kasuei aurre egiteko neurri propiorik jasoko ditu lege honek? Bueno, gardentasun legeak bai izango dituguk tresna gaigarri gisa ulertzen dugu. Esan bezala guretzako garrantzitsua da demokrazia sendotzea eta demokrazian sakonduta aurrera egitea, eta guk gardentasun legea tresna gehigarri gisa ulertzen dugu kontekstu zabal honetan, eta gardentasun legeak bai ekarriko ditu, hainbat berrikuntza oraingoarekin alderatuta. Esate baterako gardena sortzea proposatzen dugu, gardentasunez jokatzeko, eta baita ere nolabaiteko administrazioak gaizki egiten dituen horiek salatzeko anonimotasunez eta salatzen duten pertsona horiei babesa emateko organu gisa, baita ere informazioa eskatzen denean, informazio hori bermatua izan dadin herritarrari berme gisa, hau da, gardenak izango ditu horrelako funtzio batzuk, eta hori berrikuntza bat izango da. Baita ere lehen aldiz zehapen araubide bat martxan jarriko da, eta isunak egongo dira, baldin eta baldintza horiek betetzen ez baldin badira lehen aldiz, eta baita ere herritarren parte hartzea edo administrazioen herritarrek duten parte hartzea hobetzeko eta zabaltzeko bide horretan sortzen du lehen aldiz erregistro bat interes taldei dagokionez edo herritarren partaidetzeari dagokionez ere pauso gehigarri bat bezala. Beraz, guk ulertzen dugu tresna garrantzitsua izan daitekela, tresna garrantzitsu gehigarri bezala, eta aukera bat badaukagula adostasun bat lortzeko horrelako lege baten baitan nun lagundu egingo digun demokrazian aurrera egiten eta sakontzen. Akaso, balio horietarako ere garrantzitsua izango da, gure hautetsiak berak ere ezagutzea, irekian ere, ibiliz gero, topa daiteke batzuetan sailbururen baten edo besteren kurrikuluma, guztienak ez daude, zakite, halako datuak ere ezagutuko ditu, edo esaterako Espainiar Kongresuko diputatuen zerrendan ere topa daitezke hor ondare datuak, interes datuak ezakit, halako elementuak ere ezagutuko ditu eta baliagarriak horiek izango dira herritarraren konfiantza sustatzeko? Informazio emateaz apartez, azkenean gu badauzkagu hainbat portal, ezta? Momentu honetan Gardena portala ere badago, edo datu irekiak ere baditugu, baina informazio emateaz gain, nik uste berrikuntza badagoela, gizartearekin edo herritarrekin beste harreman bat egiterako orduan, eta herritarrak administrazioari eskatzen dion informazio hori bermatzearen alor horretan. Esan bezala tresna gehigarri bat izango da, testua dena da, momentu honetan legebiltzarrean dago, eta orain legebiltzarrean ere horrek ibilbide bat izango du, eta aukera dago baita ere nola ez, gainontzeko taldeek emendakinak egin ditzaten, eta adostasunak bilatzeko, eta zerbait hobetu behar baldin bada, legebiltzarraren tramitazio horretan, hobetu beharrekoak ere hobetzeko bide emango duen, bide bat hasiko da. Eta beraz, aurkitzen diren intereseko gai estrak ere sartu daitezke bide horretan. Ikasturte honetako beste elementu nagusietako bat izan da osasun ituna, onartu dira, 24 ildo estrategikoak. Nolako ibilbidea izango du osasun itunak aurrerantzean? Zeintzuk dira hurrengo pausoak? Gu pozik gaude eta batez ere berrikuntza izan da momentu honetan profesionalek parte hartu dutela, eta lehen aldiz osakidetzako edo osasun arloko osasun arloko profesionalei entzun egin zaiela, eta profesionalek parte hartutako mahai bat izan dela, non Jaurlaritza eragile bat gehiago izan den mahai horretan, eta Jaurlaritzatik lehengo momentutik esan zen, profesionalei entzungo zitzaiela, eta profesionalek hartutako erabakiak edo egindako proposamenak aintzat hartuak izango zirela. Badakizu, hilabeteak izan direla mahai honek aurrera egin duela, diagnosian 100% akordio bat egon zen, printzipio eta balioetan ere 100% adostasuna egon zen, 3. fasean ere 24 lan ildo estrategiko markatu ziren eta hor ere 100% adostasuna egon zen, eta azken fase honetan 24 lantalde egin dira, 400 profesionalek baina gehiago parte hartu dute, eta profesional hauek egin dituzte, edo mahaigaineratu dituzte beraien proposamenak. 24 lan ildo hauetan ere adostasun zabala egon da, eta momentu enten tokatzen dena hurrengo pausoa izango da adostasun horiek martxan jartzea. Beraz, guretzako oso baliogarria izan da,
oso interesekoa eta benetan pozik gaude egindako emaitzarekin edo hartutako emaitzarekin, profesionalei entzun egin zaielako lehen biziz, hori sekula orain arte egin gabe zegoen ariketa bat izan delako, eta orain tokatzen da, mahai gaineratu diren 24 lan hildo hoiek martxan jartzea, eta esan bezala akzioen gobernu bat garenez, horretan buru belarri dago departamentua. Hor, hala ere, profesional asko parte hartu ostean erabaki dute ez sinatzea, guztiz, edo irtetea, sindikatu asko ere irten dira, azken une honetan. Zakit, aukera badago edo demagun berriro ere arrantzatzeko, beraien parte hartza, edo eta amaitutzat mandaiteke beraien ibilbidea. Nik desberdinduko nituzke hor bi kontu, ez? Alde batetik esan bezala profesionalak eta profesionalek parte hartu dute, eta beste alde batetik ere demagun arlo politikoa gehiago deituko niokeena. Profesionalak batu egin dira, eta adostasunera batu dira, eta nolabait kanpoan gelditu direnak gehiago izan da arlo politikoa. Eta horregatik asteartean esaten genuen pena bat izan dela, gutxiengo politiko hori kanpoan gelditu izana, eta agian, arrazoia gehiago izan daiteke, kalkulo politikoa edo taktika politikoa, eta horrek ematen digu pena. Azkenean, lehen aldiz martxan jarri delako prozesu bat non profesionalek, osasun arloko profesionalek parte hartu duten, eta mai integratzaile baten bueltan denak lanean aritu diren, esan bezala lehenengo fasean 100% adostasuna lortu zen, balio eta printzipioetan bigarren fasean baita ere, hirugarrenean 24 lan ildo estrategikoak markatu direnean baita ere, eta azken fasean dagoeneko erabaki bat eman behar zenean, nik uste batzuk ezezko horretan errefuxiatu egin direla. Nik pixkat dezepzioa, egia esaten baldin baizu dezepzioa eraman nuen, pentsatzen nuen oraingoan bai alde batera utziko ditugula arlo politikoa edo kalkulo politikoa edo taktika politikoa eta bat egingo dugu herrialde honek benetan duen erronka bati danok elkarrekin horre egiteko, eta nik dezepzio puntu batera eraman nuela onartzen dizut. Horre, hain zuzen eztabaida piztu duen puntua bada, osasungintza publiko pribatuaren baitako, harreman hori, eta gizartean badagon eztabaida bada ere, eta kasu askotan ere, bakoitzak bere buruari ere galdetzeko moduko da, ez dakit, bateragarriak dira osasuna eta irabazi asmoa? Nik benetan berriro ere balioan jartzen dut profesionalek parte hartu dutela, eta askotan, profesionalei entzun behar zaie, mundu horretan lan egiten dutelako, parte hartzen dutelako, eta beraiek direlako adituak, ezta? Eta beraiek ados egon dira, linea hauekin, eta hoiek dira jorratu beharreko lineak. Eta 200 pertsona baina gehiago, edo 200 profesionalik baina gehiago parte hartzen duten, mahai baten bueltan, seguraski batzuk beraien proposamena jarriko zituzten mahai gainean, eta beste batzuek, baina azkenean adostasunak topatzeko mahai bada. Eta adostasunak ere esan nahi du, bagian nik nahi dutena 100% ez dela lortuko, baina 90% bai, eta hori da egin beharreko ariketa. Jaurlaritzak momentu batean argi utzi zuen, berak onartuko zituela profesionalek egindako ekarpenak, eta beraz gu horrekin gelditzen gara. Profesionalek egindako ekarpenak, adostasun zabala lortu dela 24 puntu edo 24 lan hildo guztietan, danak izan direla onartuak, eta hortaz, orain goazen positibotik eraikitzea, eta goazen benetan lan hildo estrategia horiek edo estrategiko horiek martxan jartzera. Azken aldian ere beste eztabaida bat ere egonda, kultur sorkuntzaren legearen baitan, Gabeiras y Asociados Bufete Madrildarra ibiliko da lege honen sorkuntzan, berezitasuna ere izan da, edo aurretiazko txostenetik arago legearen azkeneko proposamen bat ere egingo dutela, eta jakin nahi dugu, ohikoa den, kanpoko abokatu talde batek lege proposamenak egitea, eta ea kaso honek ere ez zote duen kamuzten exekutiboaren lidergo politikoa. Alde batetik eta lehen biziz esan beharra dago, lizitazio publiko bat egon dela, enpresa batek irabazi duela, gardentasunez eta legeari jarraiki, eta lizitazio publiko baten balintza guztiak betez. Hori esan da, horrelako lege batek eskatzen du gaurkotasunez erantzutea, bai kultur arlo osoari, sortzaileei
herritarrei, erabiltzaileen ikuspuntutik eta baita ere erakundeen ikuspuntutik. Eta hor behar dira nolabait tekniko juridiko espezializatuak. Eta Jaurlaritzak kasu honetan egin duena izan da, tekniko juridiko espezializazio hori lizitazio baten bitartez martxan jarri laguntza gisa lege hau martxan jartzeko. Beti ikuspuntu tekniko juridiko espezializatu horretatik hori beharrezkoa delako horrelako lege bat aurrera eramateko. Noski gure euskal kulturaren, gure euskal sistemaren ezagutza Jaurlaritzan dago. Jaurlaritzako teknikariek daukate, Jaurlaritzako politikariek daukate, arduradun politikariek daukate, eta beraiek erabakiko dute. Enpresa honek emango duena izango da laguntza juridiko espezializatu hori. Eta Jaurlaritzak berak ere asmoa adierazi du lege hau era kolaboratiboan egin nahi duela, baita ere eragileekin eta sektorearekin. Beraz, nik uste dut badaukagula aukera bat, gure kultura, euskara, gure balioak biztan jartzeko, balio gehigarria emateko, eta lege hau aukera ikaragarria izan daitekela. Eta horregatik, esan bezala, Jaurlaritzak hau era kolaboratiboan eraman nahi du aurrera. Beste lanetako batera izango da, Euskal Enplegu Publikoaren legearen moldaketa, hizkuntza eskubideak aintzat har daitezen, EH Bilduk eta EAJ, bakoitza bere aldetik proposamen propioa egin du, gobernuak ze ikuspuntu dauka, auzi honetaz? Esango nuke lehendabiziz, euskara ezin dela gatazka izan lan eskaintza publikoetan. Eta euskara erabiltzea gatazka gisa lan eskaintza publikoetan, horrek asko arduratzen gaituela. Hori esan da, 1982tik legea martxan jarri zenetik, normalizazio legea martxan jarri zenetik, orain arte behintzat izan du, euskarak ibilbide bat, eta administrazioaren eta euskararen normalizazioan administrazioaren baitan izan du ibilbide bat, ez da arazorik egon, eta azken boladan, guazen esatera, arazo batzuekin aurkitu gara, non euskara erabilia izan den eskaintza publikoak nolabait auzian jartzeko, eta horrek gurik kezka eragiten ditu, eta hortaz guk ulertzen dugu legebiltzarrean martxan jarri diren proposamenek bilatzen dutela segurtasun juridikoa ematea esparru horri. Eta beraz ikusi egin beharko da, segurtasun juridikoaren ikuspuntutik zer nolako hobekuntzak ekartzen dituzten eta nola saiatzen diren euskara hizkuntza eskakizun bezala eskaintza publikoetan blindatzen. Hor tentu zibili behar gara eta oso ondo aztertu egin behar da jarritako proposamenek beteko ote duten, bilatzen duten helburua. Hau da, segurtasun juridikoaren helburua. Beraz, bi proposamen daude legebiltzarrean, iraietik aurrera hasiko dute legebiltzarrean ibilbidea bi proposamen hauek, eta Jaurlaritzak bai ikusten du beharra nolabait hizkuntza eskakizunetan euskara juridikoki babestearen beharra, baina esan bezala tentu zibili beharko gara eta oso ondo neurtu beharko da bilatzen den helburua betetzen dela. Helburuetatik haratago, bada hau, alderdi ezberdinen artean eztabaida pizten duen aipagaietako bat, propioki alderdi sozialista ikusi dugu, posizio propio bat ere badaukala, horrek eragina izan du gobernu barnean? Ez du eraginik izan ere guk gobernu gisa badaukagu programa bat, gobernu programa bat, adostua dagoena, eta guk adostuta daukagun programa horri asko begiratzen diogu. Eta kasu honetan 40. Akordioan edo programan 40. Atalean badaukagu jasota, eta jasota daukagu Jaurlaritzak edo administrazio publikoak bi hizkuntzetan eman beharko duela zerbitzua eta bermatu beharko duela zerbitzuak bi hizkuntzetan ematen direla, eta hori horrela izan dadin lan egingo duela. Beraz, guk gure programaren baitan jasota dago, eta horrek lasaitasun ikaragarria ematen digu. Zentzu berean ere, gobernu harreman horietan ere, nolakoa da? Abertzalea izatea baina desio subirauak ez partekatzea gobernu bazkidearekin? Euskadi plurala da, Euskadin badauzkagu indar politiko ezberdinak,
eta ezberdinen arteko akordioak daude oroar. Jaurlaritzan momentu honetan egia da Alderdi Sozialista eta EAJaren arteko akordio gobernua daukagula, baina udaletxe askoetan ere badaude beste nolabaiteko akordioak, esate baterako, enin ere herrira beti jotzen dut, baina herria delako eta ondo ezagutzen dudalako. Arrasaten badago gobernu bat momentu honetan, EH Bildu eta Podemosen artean dagoena. Podemosek ez dakit ere zer nolako subiranotasun irizpideak dauzkan, ez da? Gu Madrilen ikusten ari gara, transferentziak negoziatzen ditugunean, oso zentralistak direla. Naiz eta esaten duten pluraltasunean sinisten dutela, egiari zor, oso zentralistak dira, eta onartzen digute gai askotan, oso zentralistak direla. Eta beraz, Euskadin badauzkagu ere, EAJ eta Alderdi Sozialistatik haratago beste gobernu koalizio baino esango nuke gobernu akordioak EH Bildu eta Podemosen artean eta galdera berdin egingo nuke hor, ezta? Hor, baita ere, urteko aipagaietako bat ere zalantzari gabe industria izan da. Zer gertatu zaio Euskal Industriari? Nolatan bihurtu da horre kezka ere sortzen duen sektore bat? Nik esango nuke kezka baino gehiago, gure industria dela gure berezitasuna, zaindu beharreko altxorra, eta momentu honetan eta geopolitikoki ematen ari den egoerari begira, Euskadik zaindu egin behar duela bere altxorra, mimatu egin behar duela bere altxorra, eta prestatuak egon behar garela, etorkizunari aurre egiteko industriare babestuz. Momentu honetan, Europan erabaki garrantzitsuak hartuko dira, eta Euskadik erabaki garrantzitsu horietan egotea beharrezkoa dela deritzogu, batez ere guri industriari begira. Guk badauzkagulako kapazitateak, badaukagulako ekosistema indartsu bat eremu horretan, eta izan gaitezkelako erabaki horrak. Eta erabaki horrak izan nahi dugulako baita ere Europan, eta hortaz kezka baino ikusten dugu prestatuak egon behar garela, zaindu beharreko altxorra dela, eta baita ere etorkizunean aukerak ikusten ditugula, eta aukera horiek baliatu behar ditugula eta ezin dugula trena galdu, eta horretarako Jaurlaritza etxeko lanak egiten ari da prest egon gaitezen aukera horiek ere baliatzeko. Trena ipatu duzu burura etorri behar izait, nola dago Talgoren erosketa? Talgoren erosketa badoa poliki-poliki, Renfek ipinitako isun horrek konplikatu egin zuen gaia, azkenean 100 milioi euro direlako eta finantziroki Talgok ere osasuntxo egon behar duelako, baina gu baikorra gara, badakigu agian astiro doala prozesua, baina prozesua ondo doa, astiro baina sendo doa, eta guk baikorra gara uste dugu amaiera ona izango duela. Eta industriara itzulita, zeintzuk izango dira industria planaren misio nagusiak? Jauregi sailburuak berak industria plana esplikatu zuenean edo martxan jarri zuenean, esan zuen hainbat arlo izango dituela, eta batez ere badauzka hainbat arlo nungu industrialki oso indartsuak garen eta horrek mantendu egin behar diren, eta identifikatu izan dira beste arlo batzuk ikusten ditugunak nun etorkizunerako aukera ikaragarriak izan ditzaken Euskadik, eta baita ere horietarako elementuak Euskadin badauzkagun. Horregatik identifikatzen zituen, mantendu beharrako hainbat sektore, eta baita ere etorkizunera begira beste sektore indartsu batzuk, esate baterako aeronautikoa. Uste dut planak jartzen duela nolabait begirada etorkizunean, eta herri honek izan dezaken ibilbidean, eta esan bezala gu industrialki garrantzitsuak gara, eta apostua izango da garrantzitsuagoak izan gaitezen. Azkenik ere galdetu nahiko nuke, Miguel Angel Paez, Garraio Saileko sailburu ordeaz, astelenean Irunen alarde baztertzailean parte hartu zuen. Sailburu orde batek parte har dezake emakumea baztertzen den festa batean? Esaten baldin badizut, oraintxe jakin dut, zuk esan didazulako, ez dakit Miguel Angel Paezen erabaki pertsonala izango da, eta ez daukat informazio gehiago baloratu alizateko. Ados, guzti hauekin galditzen gera, Maria Ubarretxena, Gobernu bozeramailea, eskerrik asko gizonetan gure estudiotara etortzegatik. Eskerrik asko zuei, plazera izan da. Informazioaren aria, naiz irratian.
Uda honetan ere, zure goiza freskatzera gatoz. Bueno, ez dakit, zuei antidopinik eta tokatu altzaizu egitea. Jo, pelikulire gaina. Ze karo, ia zela gazarta biroten dipotun. Batek erraten du zure txarangan niri begiratuz, esku soinua oso polita da, ongi joa delaik. Zuk zure buruari behintzat lore askorik ez diozu botatzen, baina hori esan beharra dago. Bai, gaur. Hemen ez dena libre, esatea libre. Hombre, jugadore asko primeran eta dezenak eta, tiene molestias en no sé dónde y desconvocado, sí, los huevos. Molestias, Molestias tendrá, vamos. Hortaz bopkametaz dutela fiatu. Ez piatu. Eta gaina askotan gertatzea eguna edo nahaztuta daude, eta ze pasatzea hor, marea behian, hor, ze. Hau da, egunean ez duena funtzionatzen beste bideoa jartzen dut. Astelehenetik aurrera naiz irratian, kosta ala kosta. Fresko, fresko. Informazioaren aria. Goizeko 10:00 gutxi agurtu berri dugu Maria Ubarretxen eta aipamen txikiren bat edo beste egingo dugu elkarrizketaz eta bereziki zer nolako posizioetan, ez dakit, bereziki aipatuta edo zein aipagaiak ere beti jarrera positiboan erantzun digu edo jarrera aktiboan aipatu digu elkarrizketan murgilduak ere ibili direla kolektibo ezberdinekin, entzunak izan direla osasun arloko langileak ere aipatu digu Berretxena sailburuak, ez dakit nabarmenduko zenukete akaso askotan aipatu izan den azkenaldian aldaketa hori gobernu jardueraren baitan badela ere, agian berezitasunen bat edo beste, Martxelo? Bai, ni uste behar bada, Inigo Urkulluren gobernuarekin alderatuta, Pradalesen gobernu hori ikuste zaio beste tankera bat, beste asmo batzuk, negoziazioaren aldeko jarrera positiboago bat, eta, beste eragile batzuekin, hitz egiteko aukerak zabaldu dituzte. Ni uste hori behar bada, txalotzekoa dela, eta urte bete honetan horrelako hainbat adibide ere izan dira, adibide sindikatuekin bildu da, ELA eta LABekin, eta UGT eta komisionesekin, eta Urkullu sindikatuen ganako zuen harremana asko ere tiranteago zala sindikatego astu, baina honekin batera ni uste ikusten ditut ere aintzineko prozeduren zantzuak, eta adibidez osasun arloko itunean seinatu ez dutenek edo ados ez daudenak arrazoi politikoengatik egiten dituztela, hartzen dutela horrelako erabakia, ez dakit hori ni ustez ez dela onargarria, eragile ugariek hartu dute parte prozesu horretan eta batzuk nabarmendu dute, ez daudela ados itunarekin, nabarmenduz hori, privatizazioari ateak irekitzen dizkiotela adibidez, eta privatizazioaren arriskori azpimarratzea, interes politikoetan oinarritzen dela esatea, baina ustez pixka bat jarrera hori aztertzeko edo kriminalizatzeko ere inongi batean erabiltzen dela, labur bilduz. Ondo dago akordioetarako edo elkarrizketarako ateak zabaltzea, baina azken finean akordioak lortzen ez direnean interes politiko erantzuten dietela esatea, baina ez dela normarria. Adibide propioa izan daiteke, aipatu dugunean osasun itunarena, entzunak izan direla, baina gero batzuk joan egin dira, alaia? Bai, argi dago osasun itunaren gaiarekin desadostasunak daudela, eta aurrera joan dela, baina hala ere, ez dakit, hainbat plataformen eta zenbait sindikaturen desadostasunarekin aurrera egin dutela, beraz, ondo dago hori nabarmentzea elkarrizketarako aukera egon dela, eta hori lehenetsi dela, eta osasun arloko profesionalei ahotsa eman zaiela, eta beraien ikuspuntuak kontuan hartu direla, baina argi dago beste alde batetik desadostasuna dagoela.
Beraz, horrelako erabaki bat eta osasun arloko arazoi aurre egiteko horrelako konponbide bat oso beharrezkoa zen aspalditik aurrera egiteak, desadostasun horrekin, ez dakite zer nolako eragina izan dezaken eta zer nolako esanahia daukan horrek. Baina argi dago desadostasuna dagoela profesionalen ahotsak kontuan hartu badira ere. Eta ez dakit, akaso azkenaldian entzun izan dudan esaldiren bat edo den, eta jakineko nuke zuek ere impresio hori ote duzuen, gehiago entzuten da desadostasunak adostu direla ere bai? Bai, eta ez dakit, ondo dago, ez? Elkarrizketa egitea eta desadostasunak mahai gainean jartzea, azkenean hori prozedura egokia dala, baina azken finean akordiorik ez baldin bada lortzen ere, hori ere azaldu beharra dago, zergatikan ez diren akordio horiek lortzen eta ze arrazoi daude erabaki horien atzean, ez? Azken finean ere ni ustez ere askotan ere prozeduraren mitifikazio bat ematen dala, ez? Hori, hitz egin dugu guztiekin eta entzun diegu eta baina azkenean ere jendeari entzun, baina azkenean akordio batzuk lortu behar dira. Eta jendeak esaten duena, edo eragilek esaten duena, kontuan hartu behar izaten da. Ez da bakarrik ez da nahikoa entzutearekin. Gero horren analisia, horren negoziazioa, horren akordioak heltzeko, zailago da. Ez da bakarrik ez da nahikoa entzutearekin. Ia, goizeko 10:04 gutxi direla ere, aurrera egin beharra dugu, eta aipatuko dugu, besteak beste, heltzear dela Plentziako itsas martxa, larunbat honetarako egitarau oparoa egin dute, zehazki, 12. edizioa ere badaukate, eta hain justu, ekimen honek euskal presekiko elkartasuna sustatzen du, Plentzian, itsasora joko dute, ibai ertzetikan, eta besteak beste, kontzertuak edota animazioa itsasotik ere izango dugu. Aipatzen genuen bezala, 12. edizioa izango da, eta gehiago jakiteko gurekin daukagu ekimenetako antolatzaia ere baden nere Zarraga, egunon nere? Egunon. Aipatu berri diate zure abizena, horregatik genbiltzan zain, barkatuko diguzu. Bueno, aria jarraituz, nolako ekimena da, itsas martxa, zer egingo duzu? Bueno, egun osoko ekimena da, aurten 12. edizioa edo ospatuko dugu, eta bueno, goizean ekitaldi bat egintzen dugu Plentziako Zubizurian, egunari edo hazikera emoteko, eta presoan aldarria kontuan hartzen egiten den ekimena eta ekitaldi da. Eta, behin ekitaldiak abata, 120 piragua eta 30 barku inguru, gehi bakotxak bere etxetik ekarten deusen padelak eta zen gara martzagaz. Martza hori egiten dugu, Plentziako Zubizuritik Hondartzara arte, eta barkutako batean, oindala urte askotik egiten dugu kontzertu bat. Orduan, martza izaten da, uretatik, barku padel eta guztiekaz, kontzertu batez girotua, eta gero kaletik bere, padeletan eta etorri ezindan jentea, ibilten etorten da, Hondartzara arte, uretakoak lagunduz, eta manifestazio bat, danok aldarri bardinagaz, euskal preso politiko ieslari eta deportatuen alde. Kanpotik bere, girotzen dugu, ganontzako aukera egoteko, eta, trikitizak eta jartzen dugu, kanpokoak bere gustura joateko ekitaldi horretan. Eta, baten batek parte hartu nahiko balu, horre itsas martxa murgildu nahiko balu, zer egin behar du, izena eman behar da, edo parte hartzea libra izaten da? Bueno, zabaltzen dugu beti, hilabete lehen hau edo piraguatan eta puntatzeko aukera zabaltzen dugu,
Berez ja, aurten, 30 piragua gehiago jarri doguz, baina ja itzaron zerrenda bere izite dauz, jente pilo bat apunta da, eta ja, kupoa beteta dau. Baina, bueno, beti da aukera manifestazioa oinez inarizeteko, eta, bueno, ez dutzuta aipatu, baina eguna ez da horraka baten. Osea, mani honen ostean, uretako ekimenan ostean, hori dala como ekimen zentrala egunekoa, ez da, baina eguna bera luzatu dugu eta baskari bat egongo da Astillero plazan, Plintziako plazan, 500 pertsonakoa, baina hor bere ja badau ja zarratutez 500 tiketak saldu dire, baina gero kontzertuak egongo dire, orduen badau aukera parte hartzeko egun osoan zehar. Horre, zehazki, jakin edugu, zenbat piragualari izango dira itsasoan? Baitu, beste urte batzutan, 80 izan dugu, karo, ekimena gerota handiagoa dan ez ja, aurten 120 piragua egongo dire, eta, karo, bakoitzean piragua dobleak izaten dire, orduen, 120 eta 2 pertsona, 240, gehi barku danak, 30 barku inguru, eta gero, hori esan dut zuten, azkenan jente asko animaten da, eta bakoitzak bere padela, edo tabla, edo dana dalakoa ekarten badeu bere, jente gehiago egoten da azkenean, ez da? Gu kontrolatzen dugun jente gehiago batzen da beti. Eta ekimena esango dugu, girotua ere izaten dela, musika garrantzia izaten du, bai martxan zeharrala baitare, arratsaldean zein izango da eskaintza? Bai, goizean esan dotzuten moduen, beti barku baten imitzen dugu kontzertu bat, aurten bigarren aldiz animada Zabisolano, eta barku baten bere kontzertua mongo deu, martza osoan zehar, eta gero ondartzara, badiara urteteko aukera badekogu, hor beste kantzino batzuk kantako deuz, eta gero ja, Astillero plazan, bazkaldu ostean, bazkalozte bat egongo da, herriko 2 pertsona egongo dire, oiko kantzinoak kantaten, eta horren ostean ja aukiko dugu, bai ostikada elektrotzaranga, eta gero Erduen de Antonian herriko talde bat, Tok, Kiliki eta Zipote Records, herriko beste talde bat. Baixetasun guztia bakin gaditzen gara, nire Zarraga eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Bale, zu hori, eskerrik asko. Baipatuko dugu ekimen hau gure analisi mailan, Martxelo eta Laia ez dakit ezagutzen duzen, baina nik bidoren bat edo beste ikusi dut, eta esan behar da, aldarrikapena festa giroan egiten dela bereziki festa honetan, martxa honetan. Bai, nik ez nuen ezagutzen, baina, ekimen deigarria iruditzen zait, eta baita ere, aldarrikapenaz gain, oso argi dago aisialdirako aukera eskaintzen duela ere bai, eta, iruditzen zaite udan bereziki, esate baterako, makro jaialdietarako alternatiba bat ere eskaintzen duela, eta alternatiba polita dela, eta, jaialdi hoien hoietara ez joateko beste aukera bat eskaintzen duela, eta hori ere oso beharrezkoa dela uste dut. Martxelo? Bai, ekimen interesgarria, politanik egia esan ez nuen ezagutzen, baina hori oso arrakastatsua dala, Eta azken finean ere hori, aldarrikapen hau, bidezko aldarrikapen hau aldarrikatzeko, beste modu bat, azken finean izate interesantia dela beti ere ez izatea ohiko manifestazioak, hauek egiteko, eta horretan interesantea, eta oso azpimarratzekoa. Azkenik ere, aipatuko dugu Palestinako Nazio Batuen Erakundearen errelatoreak KAF Euskal Enpresa Jerusalemerako egiten ari den proiektua, gehitu duela genozidioa, negozioa egiteko balietzen ari diren enpresen inguruko txostenean. Aste honetan du aurkeztekoa, txostena giza eskubidean batzordean genozidioaren ekonomia bat dagoela salatuko du txosten horretan Franteska Albanese errelatore bereziak.
Il genocidio non si è fermato perché c'è gente che ne sta approfittando, compagnie che ne stanno approfittando. Nazio Batuen erakundeak uste du genozidioak jarraitzearen arrazoietako batzuk honen kontura egiten ari diren negozioa dela. Mundu osoko multinazionalak jarri ditu jo puntuan Albanesek bere txostenean eta horien artean ageri da CAF. Bedez eta mugimenduak maiz salatu du tren enpresa honek Israelekin dituen negozioak Jerusalenerako trenarin baten proiektua da, horren erakusgarri nagusia. Albanesek bere txostenean jaso du kolonia sionistak ezarri eta edatzeko baliabide bat dela tren proiektu hori. Aipatu genezake edo alderaketa egin genezake siden horrekin, horre altzairua bidaltzear ere bazuela albiste izan zelako, baina CAF ere aspaldidanik ari da lanean tren arloko proiektu honetan, eta ez dakit ez dirudi CAFen baitan noizbait atzera pausoa aipatu denik edo, Martxelo? Ez dakit, behar bada CAFentzako askoz ere estrategikoagoa da Jerusalemgo trenaren proiektua, horrentzako altzairua saltzea Israeli baino, azken finean urteak eta urteak dara matzate proiektu honekin, urteak eta urteak dara matzagu hau salatzen, eta azken finean, CAF ere okupazioa eta genozidioaren konplitza dela nabarmendu, bertako enpresa batzordeak, beste mugimendua, mobilizazio ugari egin izan dira hau guzti hau salatzeko, eta orain Nazio Batuek berriro ere salaketa hauek berresten dituzte. Ez azken finean uzete CAF egia da mundu mailara edatutako enpresa badala, kontratu ugari ditu munduan barrena, baina badirudi Jerusalemgo proiektu honi ez esatea, ez dagoela bere aurreikuspenen artean, ziurrenik ere, Israelekin eta okupazioaren garapenarekin horren alde egoteak, behar da beste kontratu batzuk eskuratzeko ateak irekiko dizkio, eta gero azkenean Nazio Batuen relatoreak nabarmendutakoa, azkenean genozidio bat ematen da, okupazio bat ematen ari da, eta horren atzean batzuek dirutza eta onura ekonomikoak eskuratzen ari dira, eta horretan hor ere Euskal Herriko enpresak egotea salagarria dela, eta nintzet hori hor kokatu beharko genuzela apera. Alaia? Bai, kasu honetan Nazio Batuen erakundearen errelatoreak egindako salaketa hau, liteke igual laguntzen digu, akaso, konturatzeko, Euskal Herritik ere genozidioa laguntzen duten erabakiak hartzen direla, eta genozidioa laguntzen duten enpresak daudela, baina ez dakite salaketa honek gero eragina izango duen CAFen erabakietan, seguruenik ez, baina pauso handia da hau kontuan hartzea eta Nazio Batuetatik hau ere bai salatzea, baina hala ere, Martxelok aipatu duenez, hau askotan salatu da CAFen jarrera hau, eta ez da kontu berri bat. Denbora gainera datorkigula, esango dugu, lehen hasieran aipatzen genuen bezala gaurkoa dela, zuekin izango dugun azkeneko analisi maila ikasturte honetan, beraz eskerrak eta besarka da bana, bakoitzarentzat, Martxelo eta Alaia, mila esker ikasturte honetan gurean izategatik. Zuei eta ondo pasa udara. Eskerrik asko zuei, bai, ondo pasa eta deskantzatu. Hori da, eta gu gaurkoan ere, deskantsu txiki bat hartuko dugu, azken 4 minutu hauetan musika apur batek lagunduta. Libreen errebindik
Goizeko 10 dira, ongi etorri naiz irratira entzule Benet Salellas, Santos Zerdanen abokatuak El Pais egunkariari elkarrizketa eskaini dio, eta bertan, epaiak ateratako kartzelaratze autoan agertzen diren arrazoiak ez direla arrazoizkoak salatu du, hipotesiak baizik. Koldo Gartzia poliziaren ezkutuko agente bat izan daitekela ere iradoki du, eta galdetu du, zergatik egin duen justu orain publikoki ukok txostena eta ez lehenago. Oñatzaizpuru, egunon? Egunon Pelle eta egunon entzule guztia. Bai, harrigarria izan zen nolabait fiskaltzak eta Espainiako Auzitegi Goreneko epaileak astelehenean Zerdan kartzeleratzea eta ez aurretik Abalos eta Garzia hauek aska utzi dituztelako baldintzapean, naiz eta haien aurka zantzu gehiago izan ustelkeri lotuta. Horri buruz hitz egin du Benet Salellasek, Zerdanen abokatuak kupeko diputatu izan zena parlamentari ohia izan zenak. El Pais egunkariarekin izan du solasaldia eta bertan kasu honetan dagoen sakoneko karga politikoa azpimarratu du. Espainiako boterearen zati batek ez duela onartu Pedro Sánchez gobernatzea eta horren kontrako nolabait eraso bat izan dela ere adierazi du abokatuak. Zenbait edabidek erabaki judiziala aztertu zuten Leopoldo Puente epaileak Zerdanen defentsaren aurrean izandako haserrealdi baten ondorioz. Horrek izaera politiko argia hartu zuen Sánchezen investidurako lan egiteagatik jazartzen ari zirela esan baizuten. Bai 2018an Rajoyri zentsura mozio egin ziotenean edota 2023an hauteskundeak irabazi ondoren izandako hartu emanak. Salellasek datu batekin ukatu du beroaldi moduko bat izan denik. Epaileak ordu erdi eskasean idatzi zituela 20 orria dio, beraz, aldez aurretik idatzia zegoela fiskaltzak prest eraman zuela espetxeratze autoa eta beraz uste du aldez aurretik pentsaturi zegoela Zerdan kartzeleratzea. El Paisek asteleheneko agerraldiaren ondoren beste datu esanguratsu bat argitaratu zuen, abokatuari erantzun ondotik, Salellasek epaileari adierazi zion Santos Zerdan bere esanetara zegoela galdetu nahi zionerako, baina Puentek uko egin ziola. Beraz, beste zenbait, zantzuren inguruan ere hitz egin du Salellasek elkarrezketa horretan. Bueno, esan bestalde, gutxienez 10 hegaldi bertan bera utzi dituztela Biarritzeko aireportuan, aire kontrolatzaileen grebaren ondorioz hori da, orain nabaritzen ari den oztoporik handiena. Joan etorriak ugaritzen ari dira, uda sartu honetan eta uztailean gauden honetan, eta Biarritzeko aireportuko zuzendaritzak aire konpainiekin edo agentziekin harremanetan jartzeko eskatu die kalteturiko erabiltzaile. Beraz, esan bezala 10 hegaldi bertan bera, aire kontrolatzaileen greba delako Biarritzeko aireportuan, eta orain, konpainiekin edota agentziekin harremanetan jartzeko kalte ordainak edota beste bideiak aurrera eramateko gomendioa egin du Biarritzeko aireportuak. Bueno, errepideari begira momentuz esan, ohiko pilaketak amaitu direla, beraz eguraldi iragarpena jaso ezagunik Ribarluzeren eskutik. Giro argiagoa eta zertxoa eta beroagoa izango dugu ostegun honetan. Goizean Kantauriar isurialdean hodei baxu batzuk agertuko dira, baina goizak aurrera ginala pixkanaka gutxitzen joango dira eta eguerdi alderako zerua nahiko garbi geratuko da. Lurraldearen ego isurialdean aldiz goizean goizetik eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean giro eguzkitsu hori lurralde osoan nagusituko zaigu, baina azken orduetan barnealdean bero-hodeiak garatuko dira, bereziki Araba hegoaldetik barna eta Nafarroa hegoaldetik barna, eta ez da baztertu behar Ilunabar edo Gaualdera ekaitzen bat jotzea bereziki lurraldearen hegoaldean. Haizeak iparraldetik joko du, arratsaldean bolada gogorrak utziko ditu berriz ere lurraldearen ego isurialdean. Temperatura minimoek bera egingo dute, 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz gora egingo dute eta gorakada hau handixeago izango da lurraldearen ego isurialdean. Kantauriar isurialdean 23 eta 27 gradu bitartean errendituko dira maksimoak eta ego isurialdean 28 eta 36 gradu bitartean. Temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean. Hauexek, nabarmentzekoak ordu honetan eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak. Egunon? Egunon, bai. Nolako kontuak izango dituz, barkatuko diazu, sekulako marranta sartu berri zait. Zer nolako kontuak aipatuko dituzue, gaurko honetan? Baina, barka diazu, pegirekin ari gara? Pegirekin ari gara, ez dakit, nor den? Agian ez? Iparrez lezerare. Bapatean geratu nahiz. Ara, nor dugu gaur mikrofonoren bestaldean. Ai, ama, karameloak berditu. Doministikoa egin duen pertsona bat, beraz, zuek hitz egin mesedez. Guk hitz egin du.
Gaurko saiorako eduki ederra dauzkagu, Pelli, lasai. Batetik Andoni Mateos eta Izaskun Egilegor, geografo eta arkeologoarekin ariko gara. Eurekin duela aste batzuk aritu ginen ondare kulturalaren gizarteratzearen inguruan. Eta nolabait, oinarriak planteatu genituen, ondarea, litografia, zer den ondarea, indusketa arkeologikoen garrantzia, baina pixkat hori guztia esan da euren proiektuan murgilduko gara gaur, orain arte egindako lana, dokumentazioa, artxiboa, eta nolabait gerora etorriko dena, herriari erakustea, divulgazio lan hori egitea, da horrek egin duten indusketa arkeologiko eta bestelako irudien ikerketatik, zer daukaten nolabait gizarteratzeko hori geratu zaigun pendiente eta gaur erremate emango digu. Bestalde, Back to the Future, Goiuri Zeizarandia etorkizunera begira jarriko zaigu. Bai, kontua da, gaurko egunez estreinatu zutela Back to the Future pelikula, eta hori aitzakia hartuta, esan du, denboran bidaiatuko dugula. Nolako izango ote da 2035. Hainbat adituk egin dituzte iragarpenak, eta hainbat telesail eta pelikula ere 2035an kokatuta daude. Orduan ikusiko dugu, ea, zer ikasi dezakegun iturri horietatik edan da, jakiteko nolako izango den 2035. Eta bestea, etxe ontako askori benetan gustatzen zaizuen zerbait, Pelli, ze dagoeneko baditute Garate, Gurrutxaga, Santa Maria eta konpainia turrari buruz galdezka, eta ea zer egingo dugun, eta norekin egongo garen, eta hau beste, nik denak ere gonbidatu ditut, gurekin etaparen bat kontatzera, lortzen dugun, baina gaur bigarren kafean egingo duguna da, pixka bat turra hain gertutik, hain sakonki ezagutzen ez duten entzuleentzat, izango ditugu noski bigarren kafeako entzule oso ziklismo zaleak, baina jakin badakigu, badirela, maiotoria zergatik tipo batek daraman ere ulertzeko komeriak dituenak. Hoientzat gaurko gure azken ordu erdia, nolabait hainbat galdera helarazi dizkigute edo iritsi zaizkigu atzo Instagramen egin genuen storytik, beste batzuk inguruan ere gertatu zaizkigun galderak, eta saiatuko gara turrari buruz ez dakienentzat azaltzen, oinarri batzuk behintzat. Gutxi dakigunok eskartuko dugu. Eskerrik asko gurean izateatik. Eskerrik asko. Goiuri eta Inigo eta bihar azkenekoa. Bihar okerrago. Bihar okerrago ez, bihar berreskuratuta. Besarka handi bat, Pelli. Bale ondo segi. Eta gure partetik bagoaz. Ondo segi, egun paleta izan. Naiz irratia.